yeah, pour it. Down to your feet for your homies. Know what I mean, bitch, on it, on it, on it, on it, hold it. Down on your knees, vibe rolling. So damn heavy, can't hold it. Know what I mean, bitch, on it, on it, on it, on it. JPG, stunt when I walk, talk my shit, I ain't gonna stop. When I walk in, jaws gonna drop. They all in my face, wanna know what I got. Love what you see, you wanna do all my shit so hot, yeah, I bet you catch a feel. Brand new crock, you wanna steal. I don't know who you are if I'm keeping it real. Down on your knees, vibe rolling. So damn heavy, can't hold it. Know what I mean, bitch, on it, on it, on it, on it. All up in the club with the girls in Vuitton, blowing up my phone, consider you blocked. She wanna be me, Gabon eta ongi etorri erremontariren laugarren atelera. Ohiko legez, Sagardoaren txapelketaren 2 partida eskainiko dizkitzuegu eta horrez gain gustora telebistari begira egon zaitezen beste osagarri batzuk ere izango ditugu. Iñaki Agirre, Gaztelu, Gabon. Gabon. Bueno, lehen da biziko partidan, orain arte punturik gabe dagoen bikote bat Kinkalarrian, Aldabe eta Larrañagak osatutakoa, gaurkoa 3. baina samurrenak ez dira gaur izango dituzten aurkariak eta gaur hemendik bizirik ateratzeko helbururik beste ez dute izango. Bai, egi esan bate puntuik ez lortzea aurreko partidutan, beraientzako azkenen negatiboa da, eta ber, partidu oso zaile gaur, Urriza handi baten kontra eta Azpiroz zeakin Zubirikin pareja oso nahi ikenduna, eta ber, lortzen duen puntun bat behintzat txapelketan bizirik seitzeko. Javi Urriza, lankontuak direla eta Euskal Herritik kanpo Milanen izan da 10 egunez, han frontorik ez da izango entrenatzeko modurik ere ez, nola etorrikote da gaur iruindarra? Bueno, nik uste pilotari bat dela ez duna entrenamentu handik behar izaten, dena behar izaten duen, baina ja esperientzia handikoa eta veteranoa. Aparte uste dute larun baten oso partidu hona jokatuta datorrela eta berea emango do nik uste. Galdu egin zuen, 48 baina oso partida ona jokatu hemen zuten, gero xeago aipatuko ditugu, xeitasun guzti horiek. Elena Azpeitia, Gabon! Gabon bihoi! Bigarren partidan, sailkapenean pare-parean dauden 2 bikote. Bai, halaxe da, 4 punturekin berdinta daudelako, sailkapenean Ezkurra bigarrena eta Zaldua alde batetik, eta bestetik Segurola eta Azpiroz partidu bana irabazita dute, partidu bana galduta. Egia da, pasaden astelenean hemen Galarretan Ezkurrak eta Zalduak ez zutela behar bada bere eman bereziki aurrelari nafarrak, aldiz 15 egun jokatu gabe dira Segurola eta Azpiroz, baina sekulako garaipena lortu zuten bigarren jardunaldian hain justu ere Goikotxe 5. eta Barrenetxea 4. kontrapartidu irekia, nire iritzian itxura guztien arabera. Gero ikusiko dugu zertan gelditzen diren puntuak nola banatzen dituzten. Gaurko erreportajeko protagonista aurkezpenik behar ez duen pilotaria da. 2006an munduko txapelduntzela Palamotzean Galarreta enpresak eskaintza egin zion erremontean jokatzen hastedin bere posturak eta ikusita etorkizunean pelotari ona izan zitekeela uste izan da. Urtebete geroago heldu zion erremonteari pala utzita eta 15 urte pasa eta gero 7 titulu ditu buruz buru eta beste hainbeste txapela binaka. Aurkezpenik ez du behar Javi Urrizak, berarekin lanean ikusiko dugun prestatzaile fisikoa ere pilotaria da, Larruzko pilotarekin paletaz urrian Biarritzen jokatuko duten munduko txapelta prestatzen ari da eta ikusiko dugu zertan diren. Javi Urriza, txapeldun kantxan, txapeldun kantxatik kanpo, ikus dezagun bere bizimodua eta entzun ditzagun bere gogoetak. Ganar es una gran satisfacción, pero al final competir, compañerismo, sentirte bien, hay muchísimas cosas que te aporta el deporte y no todo es ganar, desde luego, pero es algo importante. La autoexigencia también te marca unos estándares, ¿no?, de lo que tú crees que debes dar y hay muchísimas veces en las que no eres capaz. Bueno, más de una vez me he ido a casa con la sensación de haber hecho el ridículo. Pelotearen norabidea aldatu du, bipaleta handia izango da. Iruna txaloak Javi Urrizarentzat.
En Argoico me toca desarrollar actividad de responsable de desarrollo de negocio. Es una línea específica de la empresa de células robotizadas enfocadas al sector artes gráficas. Nos dedicamos a todo lo que tiene que ver con automatización de procesos industriales. Diseñamos y fabricamos una única unidad de una máquina para un proceso determinado y este robot lo que hace es simular lo que es una PCR a una persona, ¿no? No conocemos a nadie que se haya atrevido todavía a realizarlo, pero bueno, es un ejemplo que solemos llevar a ferias. Bienvenidos, estamos aquí en la feria Print for All en Milán, donde estamos como expositores dando a conocer nuestra línea de negocio dentro del sector artes gráficas, son células robotizadas. Y la verdad que luego cuando vuelves pues cuesta otra vez arrancar los motores y se hace un poquito cuesta arriba, ¿no? Las sensaciones son malas, te sientes muy cansado. Hay ejercicios en los que te llevan a alta intensidad, en los que son duros, acabas mareado. Sufro bastante, no lo voy a negar, pero es una medicina. Con la ayuda de Ibai me sube la moral, ¿no? Es una persona que me conoce muy bien, que me ayuda muchísimo a trabajar no solamente en lo físico, en temas de movilidad articular, pero también me conoce bien mentalmente. Él también es pelotari, sabe mis necesidades físicas y sabe también las guerras mentales que nos traemos después de fases en las que uno encuentra el juego, etcétera, etcétera. Me conoce muy bien, somos amigos y encima es pelotari y yo creo que hacemos un buen equipo. Yo me considero uno más, no sé si para ellos soy el padre o el hermano mayor, pero bueno, la verdad que tenemos un ambiente buenísimo, los jóvenes vienen con muchísimo desparpajo, nos tratamos todos de igual a igual y la verdad que somos todos una pequeña familia en el vestuario. La verdad que en aquel entonces yo estaba muy centrado en mi carrera, digamos, como palista. Había un mundial por delante y de repente me apareció esta posibilidad. Sonaba totalmente loca, pero bueno, con el consejo de Sebe y también, pues bueno, mis ganas de probar algo nuevo. Venir aquí no sabía para empezar ni cómo ponerme la cesta ni nada. Y decidimos ir para adelante, pero con la condición de retrasarlo un año para poder disputar el Mundial de pala corta y nada, y así fue. A partir de ahí, pues gracias a la dedicación de Quique Lizalde y a meter muchas horas, pues fuimos poco a poco cogiendo el oficio. Me costó bastante coger la parte técnica, pero cogí relativamente rápido lo que son las distancias y determinados gestos técnicos del juego y eso me permitió jugar partidos importantes relativamente rápido y por ejemplo me acuerdo del primer parejas que jugué con Lizaso, que en aquel momento era el mejor zaguero y me ayudó a ganar mi primera chapela ya muy pronto. Yo creo que lo llevo ahí metido en la sangre, la competitividad desde muy crío que jugaba a otros deportes, a futbito, a baloncesto, a tenis. Pues bueno, he sido de los de tener muy mal perder, lo llevaba mal y la verdad que cuando estaba jugando luchaba a muerte por ganar. No me refiero a malos gestos o a hacer cosas raras, pero a llevarme el disgusto para casa y de crío ir llorando para casa muchas veces después de perder un partido de cualquier cosa. Remontaria es un proyecto muy importante para el remonte. El año pasado salió muy bien, conseguimos ganar la chapela. Este año es otro nuevo reto con otro compañero. La verdad que muy contento también de jugar con Aristubiri. Tenemos también amistad fuera de la cancha y bueno, con la ilusión a tope, tratar de hacerlo bien y pues bueno, cuidar todos los detalles y a ver si tenemos suerte en los momentos cruciales de la competición y podemos llegar, aunque sea a la final y a partir de ahí ojalá pelear por la chapela. Sagardoaren txapelketako 7. partida hasiko da une batetik bestera. Gerriko Gorriz, Igazko irabazleetako bat, Javi Urriza, oraintxe ikusi duzue bere prestatzailearekin nola egiten duen fisikoa. Eta baita remonteari eta pelotari buruzko beste zeinbait hausnarketa aurtengo atzelaria. Aritz Zubiri, lehen dabiziko partida 30 eta 17 irabazi zuten Segurola eta Azpirotzen aurka, beraz elkapenean
4 puntu bilduta daude, eta gaur beste hainbeste lortzeko itxaropenez etorriko ziren Hernaniko galarretara. Amestutakoa ez da ia esan. Partidu on bat itxera jokatu da, aldenokina jokatzera, eta ia esan gauzak uste binok ez zaizkigu. Partidu gutxi jokatu heldu nintzen, aspaldi jokatu gabe ia esan, duda ikan handina nere burukin ditun. Indako partiduekin ez da fallo batzukin, indako partiduekin gustora eta kontentu. Gaur disfrutatu dut iskat. Favoritismo paper hori, ez zen, oso logikoa iruditzen askotan. Urrizakin oso erresa da baita ere berakin jokatzea, ez? Iraztera tortzen gara beti. Puntuatu gabe gelditu dira, alde hortatik oso gustora, gure aldeko emaitza da, eta aurrera begira ere, leku honen, patzen digu honek. Aritz Zubirik nahi edo ez, gaur ere favorito izango dira Urriza eta Bera, zergatik erakutsi zuten mailagatik, eta hemen izango dituzten aurkariak, bi partida jokatu eta biak galduta daudelako. Aldabek eta Larrañagak 23 egin zizkieten bigarren jardunaldian Ezkurra bigarrenari eta Zalduari, eta 3 tanto gutxiago hurrengo jardunaldian Goikoetxea eta Barrenetxearen aurka. Hala ere, ez dute partida galdutzat emango, ez usteko handi bat izan zen hemen bigarren jardunaldian, Segurolak eta Azpirozek Goikoetxea eta Larrañagari irabazi ziotenean, eta beste bat ematera etorri dira gaur Aldabe eta Larrañaga. Prezidenmendu osoz, partidu errez irazi du. Behatzi tanto bat ikundea, bigarrengo atxeen aldira, horre berriz aktibazio puntu bat aukideu, tanto batzu indit jau, eta gero hor Goikoetxean nahi gabe induen pelotazo batekin tanto indiu, eta hor uste ja gotxi bera etorri gala. Baina horretxio ezarritik. Emate zuan, Barrenetxean motorrean zigoela eta bizikiten. Can you hear my footsteps walking to the beat? But I won't sing a sad song, I cancel out. I'm the right man in the wrong world. Hey, got lost out on the main road. I'm the right man in the wrong world. Bi partidu 0 puntu eta urrungo hastean Urriza. Hori da txarrena, baina bueno. Nik esango nuke bi partidutan geure maia ez dela eman, da bueno, gure maia emate hundian, zu izan duzu bezala pelota borobila eta aber, susto mate beste emate duen, da partidu mat irazteko aukera. Solo! Dia! Egun ematen hartengo dut, eta zeatik ez partidu guztietan dementik aurrean. Larrañaga Bera, lehen da biziko pelotaka da joko duena, esperantza badauka, naiz eta Urriza handia izango dutenan aurrean Berak eta Aldabek. Lekun berrikoa saiatu da pelota baztertzen, Zabaletik orain zuzen jo, atzera egin behar izan du Urrizak atzelariari laguntzera. Ez du pasatzerik izan Jabik Kemen, aurrelarien artean, daramate jokoa orain arte, Urrizak pelota baztertu duen arte, bat eta huts lehen da biziko tantoak horrientzat. Partidu nahiko pelotatu, jogatu, aurreneko tantoa bintzat, ber, partidu poli bat ikusten duen, da, bueno, beraiek esan duen bezala favoritoa, Urrizat hartzen da honen, da guk hainbeste aliz aipatu duen bezala, bera da favorito, Zubirik ez esaten zu, baina gaina usteot bike osongi bolatzen dien pareja dela, baina beste gora datozen pareja bat da, gaztek, eta nik uste aukerak dauzkela. Aber berea ematen duen da, zeo ze lortzen duen. Que queremos, seguramente la utilizaremos desde un principio para empezar fuertes. Hasi eta berehala, plazaratu dute Urrizak aldez aurretik esandako pilota hori, eta horrekin lortu dute bigarren tantoak hemen Aldaberi uste baino, beheragoin baitio pilotak ezker horma ikutu ondoren.
Hogeita mai, zion. Garrantzi handia izango du urdinentzat partidari zuzen ekitea. Venga, zuzo. Markagailuan baldin badute, are eta zailagoa izango baita favorituei irabaztea. Sakea baztertu duzu birik, Urriza, ezer hor maikutu, zabaleratu, Aldabe. Atento! Bila joan da orain kemen ez da iritsi, Larrañaga. Aire, aire! Txaparen gainean moztutakoa, tanto, 3 eta huts. Erkin moztutakoa, hartu eta azpitiken, txapa gainen utzi do. Pero hainbeste aldiz aipatu duen sakea oso garrantzitsu izango da partidu hontan, batez ere urdinentzat. Urrizaik kendu barraukealako nahi eta nahi ez, eta aurreneko pilotazo hortatik garrantzi eman. Horrengoz, behin bakarrik sakatzeko aukera izan du Larrañagak, ondorengo 3 tantoak korriek egin baitituzte. Zubiri! Gehiegi eman dio ezker hormari eta atlota sarera joan daia zuzen, lehen da biziko tantoa bere ziertuako bikotearen zat. Lo tienes en el 6, 5 y medio. Venga, no le levantes ahí, bótale, venga. Venga. Soltatzea egon da hor da Urrizak esan dio, hola han atzetik kentzea ez joateko eta albaldin bada, bueno, kentzea joateko eta ezkerpa eta bilatzeko. Atzera Aldabek, Botela Ester Zubirik eraman pelota, aukerakoa, Lekun berrikoaren zat. Ezker hormarekin nahastutakoa, ezin Urrizak, bigarrena urdinentzat. Osongi jotakoa Aldabek, pilota aukerako hartu do, da Zubiri zabaldu inda, ez dakit berak ez dut uste ikusiko zunik, baina botea ikia 5 kuadro terdi inguru hortan, da Urriza atzaka joan izan du da, baina pilota zonaiko fuerte izan du da, eta ezin. Berdinketaren bila, Iban Larrañaga. Motzean egin nahi izan du Bipareta Urrizak, harrapatu Aldabek, Zubiri. Eskatu Larrañagak. Hor da Iban, bote egin araziz, ez dadila jokoan, eroso sartu, pilotakara ederra izan dau. Eharra, azpitik hartutakoa, besoa luze-luzein da, fronti serdie baino berago jo, eta noaino etorri den, ezkerpareta hartuta. Berdindu dute partida. Konfiantza hundipe, Juniokor. Sakearekin nola moldatzen den Larrañaga. Beste 3 partida jokatuko dituzte, hau eta beste 2, eta nahiezkoa da pintuak biltzen hastea. Eta izan ezkero, gaur irabaztea. Urriza, zer egingo du? Gurutzatu eta errebotera. Larrañaga. Ondo. Zubiri. Etxi pilota, lehen Urrizak eskatu duen moduan. Tócale, Simedo. Bipareta barruan, tanto. Biak hor ziren, baina ezin pilota hori eraman, naiz eta bertara botako ziotela jakin. Bai, baina Zubirik aurrez esan dio, tokale nola esaten zion ezkerpa daukitzeko, eta Bipareta tatea zaio ezin hobea. Oso zaila zen bote egin eta gero Saskiak pilotarekin neurri egokian bat egitea. Eta pilota eraman gabe. Gelditu da Kemen Aldabe. Bestia. Pilota aldatu egin dute gorriek. Larregaingo ordezkariek. Sakean Zubiri. Aldabe. Urriza, orain ere bihurritzen saiatu da pilota, eta sokora orain Larrañagak aukerako pilota. Estoy todavía... Está atropellando un poco. Zabalen. Aukerako pilota ikusi do Zabalen, da azpitik sartu do, pasatzea joan da, eta gora gion zaio. Bere posture naturala hoi da azpitik, baina motxamarro geldituta, gora joan zaio garbi. Aire! Voy. Voy, si no. ¡Up arriba! ¡Joder!
Zabalean lortu du Larrañagak azpi-azpitik jotako pilotaka da, eta nik naita botatako esan nuke izan dela, edo? Ez da, erresa, horre botatzea, nik uste pixkoa talde ingoziola, baina lehen aurreko tatotan bezala horrek azpitikola soltatzen diren sartzen baldin bado, Urrizak ez baldin bado hartzen, karga izugarri hartzen do. Da, Zubirik jartzeko denboik ez dio eman. Venga. Venga, no he hecho nada, A nuestra. Vale. Pelota número 2 es en principio la que más nos ha gustado. Tiene el tipo de bote y de salida que queremos. Seguramente la utilizaremos desde un principio para empezar fuertes. Indartsu hasi dira bibikoteak. Tanto bakar baten aldea dago markagailuan. Erremontari saioa ikusten ari zarete. Hernaniko Galarreta pilotalekutik ari gatzaizkitzue. Moztutako pilota da. Jaso egin du Kemenek eta gaizto jarri. Tanto gainera berak. Txaloak Kemenentzat. Ez zuen ematen, sartzeko aukera izango zunik. Bere burue luzatu eta besoa sartu da, erki altxatu da pilota eta gero txarra gelitu zai Urrizai. Motxago, ematen zuen hor gelitu hartzula asko ze. Lehen da bizi hirugarren zenbakien egin dute bat markagailuan eta bigarren berdin eta honako hau. Iban Larrañaga. Ez orain arte ez dugu, tantorik ikusi. Behartu xamar baina sartu da. Aldabe, Zubiri. Eskatu Larrañagak. Atzeraka zegoela eraman. Zubiri. Honek ere behetik. Tanto, errebotepean ezin izan baitu pilota hori behar bezala bildu Larrañagak. 6 eta 5. Aritzek egindako tantoak. Goizuetar bakarra zen duela gutxira arte Aritz, baina beste herritar bat badu. Azken aldi honetan kuadroan, Elena. Bai, halaxe da, Eskuz Zibiletako Iera Pezetxea. Tira, azkenean probatzeko esan zioten, eta probatu zizti profesionaletan debut egitea lortu zuen. Oierrek berria txapelketa irabazia da, Aldaberekin, hain justu ere, orain ikusten ari garen aurrelari urdinarekin, eta oso indartsuekin dio. Bide berriari egia da, pasaden larun batean, galdu egin zuela, hemen Galarretan, baina 6. partidua zuen profesionaletan, eta aurreko denak irabazita zeuzkan. Larun bat horretan bertan, jokatutako jaialdian, lehen Gazteluk hasieran esan diguna, Urrizak galdu egin zuela, baina maila ona eman da, partida ura oso ona izan hemen zen, azken hilabeteetako onentsuena. Hansa bigarrenak eta Barrenetxea laugarrenak 40, Urrizak eta Azpirotzek 38, oso gustora ikusi hemen zuten Galarretan bildutakoek neurketa ura. 8 eta 5, Urrizak egindako tantoak, 3 tantoko alde hemen digegorriei orain arte. Bai, Diego, esan duzunaren arira, etorri zaigu zale bat, eta esan dugu urteko partidurik onena izan zela, ez duk orantxe aipatu duzun hori, larun batean hemen jokatu zuten alegia ordu terdiko lan gogorraren ondoren, azkenean batek irabazi egin behar, eta 48 erabaki zen, baina tira, jendea bintzat ikaragarri pozik atera zela Galarretatik. 2022ko erremontari ekainaren 20an izango da, eta egun horretan, esan genezakeen, larun bat horretakoa baino partido hobea ikusi digula lehiaketa honetan. 8 eta 5, pasa lehen da biziko sakea Zubirik, errebotera bidean jarri Aldabek. Aritz, ezin. 6 eta 8. Bai, hor, ez zuen, deus errebote horrek, Zubirik normal entreboteik ere xamate baino tako pixkoa dukitu do, ongi etorri zaio eta kolokature oso ongin da, baina tako ukitu dunen bera joan zai. Beste pelota bat atera dute Urdinek, orain arte, erabili gabea. Atrás, atento con esta, Vale. Larrañaga. Aire busca. Bi aldiz harrapatu dituzte gorriak, baina gainditzerik ez dute lortu. Larrañagaren pilotaka da oso atzera etorriko zaio Zubiriri ondo. Rokia bat zuen eta ondo baliatu du. Kemen, oinetara Urrizari. Larrañaga. Aire, como sea. Aire, venga.
Aldabe, erdian gelditu zaio Urrizari, berriz ere Lekun Berrikoa. Txarra zen Larrañagarentzat motzantzean gelditu zaio, eta ezin txaparen gainera eraman 9 eta 6. Anda como anda. Ánimo. Bastante has hecho. Has hecho una mano que estás jugando solo. No, hombre, no. Me pegó un pelotazo en el sitio, pero bueno. ¡Ánimo! Ya arrancaremos. Pelota cuesta ponerse. Siempre hace Ez da biltza beraiek nahi bezain gustora, baina aurretik dira markagailuan 9 eta 6. Bai, ez die, lauek nahiko inkomodo ikusten die, eta urdine berake bai, Ez die ikusten aldabe soltatzen eta pilota ikusten zaio, baina ez to asmatzen kentzea Urrizai, eta gero ezin jarriz dabil, da ez die oso komodo ikusten egi esan. Rakea da. Goiko sarea ikutu du errestoak. Guai, sakez egindakoa. bote. Venga. Lehen da bizikoa. Charitz, mucho. Venga. Hartu, Venga. Ezin izango dio bote egiten utzi antzeko sakea ateratzen baldin badu Zubirik. Ondo. Loka errebotera. Urriza prest, baina Zubirik berak eramango du eskubiz. Sartu, Alba. Sartzeko sandio, baina berak jo behar izan du azkenean. Kontu urra pelota zuan, Aire. Hemen. Ere errebote garbixamarra izango da. Oraingoan Urrizarentzat. Edarki. Begira. 11 eta 6 txaloak Javi Urrizarentzat. Ikusgarri errebotea, Ze ongi kolokatu, ze posturan hartu duen, da ezkerba eta ukituta pixkoat, non sartu duen, Joder. Jartzeko ere demoik ez dio, eman atzelari dire. Zuna gau, Dieta, Zubiri, orain arteko alderik handiena markagailuan. Ozta sartu du pilota hori Aldabek. Tu. Kemen. Tu. Ondo Urriza, pelota saskian dotore sartuz, baita Larrañagak ere. Zubiri, gainera etorri zaio, baina moldatu da eramateko. Larrañaga. Aire. Eutsi Zubirik. Lehengo tokitik Larrañaga berriro. Tu. Haze defensa Javik. Orain erasorako pilota harrapatuko du, iristen baldin bada, ez da iritsi. Zazpi eta naika, suerte pixka batez egindako tantoa. Berezi hartuako bikotearentzat. Gehiago, ematen zuen atea bartzula, desentez, neire ala ditu zaita, uste Urrizaire berdine pasatu zaiola, zen nahiko lasai abitu da pilota horren bila, eta bueno, nahi gabe indako tantoa, eta berru urdinek, sakekin zeo ze gehiago egiten duen. Eba, ondo, yes. Tengo que acertar más a terminar. Hostia, venga. Bi bukatzen meskitza, hala, Venga. Iru, Eunda lau pilotaka da orain arte, 11 tanto egin dituzte gorriek, 7 urdinek. Iban Larrañagaren sakea. Busca. Ona sakea, oso ona, ondo Zubiri. Aldabe. Aire. Gol alde egin dio Urrizari, baina asko behartu duelako. Vale. Eharra tanto urdinena, sake oso ona, eta gero Aldabe Bien. pilota zore ikaragarria, Desizitugi. Berriz ere lehengo sakearen antzekoa. Ateratzen saiatuko da, oraingoan ez du asmatu, aukerakoa Urrizak harrapatu ederki, orain kemen. Bere tokitik kanpo zegoela Urriza aprobetxatuz. Asko estutu du Zubiri, baina gero ezin izan du aire sartu. Larrañaga. Zubiri. Naita indar gutxi eman, aukerako pilota harrapa ez ezan. Aurkariak. Urriza, txikitzeko pelota, hori egin du. 12 eta 8. Bien puesta. Azken bi tantotan urdinek dominatu indu bat tantoa, da aurreko indue, baina hau kontra erori zaio. Que bote, venga. Ya. Beste horta bita botatzen hono. Baro, entzat?
Jo, be defentsa ni. Sebe Hartzelusen hitzak entzun ditugu. Bera da Urriza eta Zubidiren aholku emailea, botileroa. Aitzalek hemen. Eta urdinekin berriz, Jagoba Labaka ari da. Nesaka tein depa. Lurra. Ez bilurtu, No. Hain perfecto. Da uno. Sí, kutu agarre de eman. Sí, movido dila, karrek benu. Vale. Erresto batean tanto egitera joan da Aldabe, Koltxoira bidali du pilota. Número 1 es una pelota del tipo que buscamos, un poquito con más salida, pero la costura no nos ha gustado mucho. En principio, o no la usaremos o tardaremos en usarla. Uste baino lehentxeago atera dute pilota, 12. tantora iritsi direnean, ondo moztutakoa Urrizak, eutsi Aldabek. Zubiri. Larrañaga. Eizko doa pelota hori batentzat eta bestearentzat, ondo Javi, 13 eta 8. Urriza bezalako aurrerari eta Larrañagak iten induna pekatu, Atzetik pasatzea joan da, soltatu indio eta eskuzko pilota hartu dio eta bida nola aprobetxatu duen. Urriza jorruztea da, baina abiadurakin datorren pilota eta... Muy bien. Ari dira, pixkanaka partidari neurri hartzen, pelota ez dakit. Hautsi egin den edo, Oskar Urrutiak darabil eskuetan, begira. Eta badiru di baietz. La 5. Aldatu beharra izango dutela. Eta bazter batera utzi. Lehen No, la de ellos anterior. Ah, también. Vale. Entonces la 5. 6 pilotatik, 2 jokoz kanpo gelditu dira eta Boskarena atera dute. Urrizak eta Zubirik. Larragaingo bikoteak. Goizuetarraren sakea. Ezin. 14 eta 8 sakez egindako bigarrena. Une batez, gerturatu zaizkie Urdinak markagailuan, baina berriz ere tartea zabaldu dute. Bai, eta aurreneko partidua jokatu zuena beraieke, antzeko izan duzen hasi hola seintzien, da gero Zubirik sakea hartu zuen, asmatu ikentzun saken eta mina ikara harrientzun. Zubiri. Hau ere, baztertutakoa, aukeran gelditu zaio Urrizari. Erdira atera zaio biparetak, hemen pasa egin du, ondo gainera, eta hortxe izango du hobea. Ezin. Suerte pixka batez. Zabaleratu eginda Urrizaren pilotaka da, jokoz kanpo gelditu dira, bai Aldabe eta bai Larrañaga. Pelota ona alperri galdu du hor Lekunberrikoak. Bai, eta gero Urrizak egia da pixkoate eskabatu intzaiola, horre atzea botan aizu, baina Zabalea eta zaio eta ezin izan du inorra jatu. Bukatzeko nik uste saiatu erraukela bukatzen gehiago. Ezkerpa eta gehiago ukitu eta bestela erdin uzten dut. Venga. Pero tú se agarra, mandio. Estamos bien ahí, Javi, venga. Beldur gara, emandik. Lehen da biziko atsedena oraintxe izango dute pilotariek, alde nabarmenarekin gorriak aurretik direla, 15 eta 8 partida betiko moduan 30 lehiaketa honetan, eta une batetik bestera entzungo ditugu pilotariak beraiek eta baita euren botileroak ere. Pero está sacando muy bien, Aritz. Sigue así, es importantísimo en el partido de hoy que arrimemos. Muy bien, el primer saque hace un poquito largo, para que no entre fácil Kemen. Y hazle botar, cuando tengas oportunidad, hazle botar a la pelota, para que le atropelle a Larrañaga. Javi, tienes mucho hueco a 2 paredes. Kemen está muy tranquilo en pared izquierda. Hay que abrirle de vez en cuando como lo has hecho, Javi. Tus piernas ya están más activadas, ahora estás mejor. Ahora es cuando tenemos que irnos en el marcador. Y si no les dejamos jugar, nos vamos. No les damos nada de oxígeno. Es importante este partido. Necesitamos este colchón. Ganar de 2 partidos, 2. Es muy importante. Ahora, no estamos utilizando del todo bien el medio frontis. No les hemos hecho casi ningún tanto a medio de los 2. Es importante. Tú, en la medida que puedas, hazle botar a la pelota, que lo haces muy fácil.
Pero lo más importante, estás sacando muy bien y estás arrimando mucho la pelota. Eso es fundamental para ganar el partido de hoy. Aritz, sigue así de bien. Tú, Javi, cada vez vas a jugar mejor. Entonces, ahora que te has activado y que ya estás de todo, estás fresco además, tienes que intentar utilizar mejor el medio frontis. Y repito, el 2 paredes tienes mucho hueco. No llega a Larry y a Kemen lo desplaza. Ai. Eu komuna sentitza izena, arro. Ai. Ai. Oso ondo ez, hasieran hor tanto mordin. Dua, aguantatzen oso ondo, ez. Hemen. Ai. Bilo joarre zu Valentin. Itzein, bildurrupe, iki bai, azketigan. Eskau. Ne, atzetik tia egozo da? Ai. Alda, tira eta pixin, inkomodo, kortu pelotia eta. Ez da pentsau, beti ezela jogatzen nahi zatela. Osea, hone botinda jumurtxikita. Alba, sorprenditzen intendago alde zuen eran. Eta rebotere bilau, Ez zaile konfiantza egin da. Bi bota txik. Zubiri ez? Bestea bai. Zutazen indar bitxo matena jo, ba. Indar gutxigin ez alie zite galiatzi eta. Zautitu dira pilotariak. Kantxara bidean doaz eta eren Azpeitiak bi botileroetako batekin hitz egiteko aukera du pilotariak berriz ere jokatzeko moduan diren bitartean. Bai, inigo alaxe da, eta hementxen daukat, ondoan Sebe Arcelu, Sebe Gabón. Bueno, la victoria, de momento la ventaja es relativamente cómoda, pero ya se ha encontrado alguna asignatura pendiente. El medio frontis, ¿no? Has insistido. Es muy importante en el partido de hoy. Tenemos que jugar más a medio frontis e intentar jugar a medio de los dos y moverle un poco a Kemen porque estaba muy cómodo en pared. Entonces Urriza tiene que tirar más a 2 paredes porque hay mucho hueco y está jugando muy bien Aris, está arrimando mucho, está sacando mucho y lo único que tiene que hacerle botar un poquito más la pelota para que la atropelle en la rañaga. Todo lo demás perfecto, va muy bien. Pues nada, vamos a ver cómo sigue. Eskerrik asko, Sebe. Zuri. Aritz Zubiriren sakea baztertutakoa, ondo harrapatu du aidean Kemenek, Zubiri. Nor ateratzen den etenalditik indar berrituta. Kemen. Apustu egin beharra dauka. Bukatzeko pilota bietan Lekunberrikoak ederki gurutzatu du. Ondo Zubiri. Berriz ere ezker horma ikututa dijoa pelota. Tanto izango da urdinentzat. 9 eta 15. Lehen entzun diogu. Labakari errebotera beldurri gabe botatzeko. Zubiri konfiantzari gabe dabilela erreboteatzen. Orain eskubideekin ondo moldatu da. Osongi. Baina, bueno, behintzat urdinek botillero ikaso indio, eta ausar jokatu du ebiek larrainak eman dition bi pilotaztoak soltatu indio, eta nahiko zeatu indito, nahiko nastu ditu Urriza atzea etorrita, eta alda beberare nahiko fuerte ikusit. Hirugarra pelota, aurre pelota jokatzen mokua. Hasieratik atako dugu zuron. Garaitxarrean atera du pelotaka da bakarra jo Larrañagak berak. Eta Urrizak pipareta ona eginda bukatu baitu. 16 eta 9. Ezote dugu zabalean sakatzen ikusiko Larrañaga. Ez da zalea izaten normalen, ez dauke posturaik, oso azpiko postura zuzena dauke, eta kosta ikentzaio zabalea joatea. Aukera polita izango litzake berak entrenatuko balu hoi batzutan, segun zeinen kontra jokatu. Zegoain bezalako sakek egiten malin baditu, bakiz zer ondorio dauken. Zubiri baztertutako pilota, bigarren aldiz jarraian, erreboteatzen saiatu da. Errebesez, Larrañaga, baina bigarrena ez da iritsi. 17. Larregaingo bikotearentzat, 17 eta 9. Aparitz! Grande! Venga, aupa, Gora, gora. Da Zubiri beti bezala, txukun, Zubiri ez balin bada inkomodatzen, arrimatuko jo pilotak. Zubiri, Urriza, pelotaka da bikaina izan da. 18 eta 9. Ez gurutza hau ez alturea, Garra. Venga, venga. Gehiago inbarra zeok. Atxeden aldiaren ondoren lehen da biziko tantoa urdinek egin dute, baina ondoren jarraian beste irugorriek eta markagailuan alde handia dago. 18 eta 9. Zubiri. Ondo aldabe.
Ez dio denborarik eman pilotara iristeko. Larrañaga, azpi-azpiti jotakoa. Ezin, Urrizak. 10-18. Bai, takoa eman dio hor, baina berriz atakea pasatzea zin, soltatu indio pilota horrek garbi-garbi. Hola Larrañagak soltatu dio, baina esku-esku pilota ustea zin berriz. Eta nik uste saiatu behar lukela geixio kentzen. Venga, banan, venga, segi. Zabalera dator, Larrañaga. Ez du behar bada posturarik egokiona izango horretarako, baina aurrez egin dion bipareta horrek erakutsi dio bidea. Ea nola moldatzen den Azkoitierra. Buska! Pasa! Oso atzetik sartu behar izan du Urrizak. Larrañaga... Gora. Hostia! Muy bueno. Vale, venga. Nahi baino laburrago. Lortu dute tantoak horriek. Bai, ez to gaizki sakatu egi esan, eta tanto ez die gaizki hasi, baino, gero hartu dunen pilota Urrizak ezker bat hartu dio suerte txarrakin, suerte txarrakin urdinentzat, Urrizanatzako suerte ona. 20. tantoaren bila Aritz Zubiri sakearekin. Aldabe, Urriza. Atzetik aurrera Larrañaga, nahiko egin du. Errebotera. Urriza. Larrañaga bipareta, kanpora. Horixe egitera joan da, baina... Gehiegi eman da. Vale. Azken eta gehitxo, da indarra hondikin kanpoa. Bieren egin dituzte gorriek. Hirugarrena falta, 20-10 Zubiri sakean. Urriza. Bipareta, ona. Botatzeko esan dio atzelariak. Eta, bai, ederki bota ere aurrelariak. Si no me mandas, igual no he hecho. Joder. Grande. Hay que echar. Bien mandado, hostia. Venga, Venga, se saque, Sí, igual. Malita, opa. Argi eta garbi entzun diegu Urrizari. Esan izan espalio, agian etzukeela botako, baina esan eta egin. Bai, animatu inda, askotan. Okerrago izaten da, nastu igual, beste gauz bat pentsatzen aizala, baina, bueno, ongi eta zaio eta. Favorito dira eta oso gorri dago partidu haune honetan, baina ezin dute etxi urdinek. Aukerak ere eta gutxiago izango baituzte, erremontarin aurrera egiteko. Aze pelotaka da jodituen, tanto honetan Aldabek. ¡Qué bien! Larrañaga. Bai! Urrizari kentzera. Tanto izango da, bote txikixan egin baitio, Zubiriri, orain amorrazio zederki jokatu duk hemenek. ¡Qué bien sujetado! Venga, mala suerte. Mopa, Mercedes. Ego larun batean, bero itogarria zegoen hemen Galarretan, eta ordu terdi luzatu zen lehen aipatutako partidaura, besteak beste. Pelotariak lurrera joaten ziren bakoitzean. Lehortu beharra zegoelako, izardi patxetan denek. Eta ikusiko dugu, hemendik aurrera ez ote den gauza bera gertatzen gaurko jaialdi honetan. Bai, gaina arriskutsu hartzen da oso kantxa, ispilu ezela hartzen da, eta zabati apoiatzekoan lurrea erortzen za. Eta normalen kamisetak eta busti-bustin da, lurrea satatutakoan dena guztie. Larrañaga zabalean. Bigarren sakea aterako du kokaleku honetatik. Hor da Iban. Buska. Ez nahi adina gurutzatu, baina atzetik sartu behar izan du Urrizak eta ez da agintzera pasa. Kemen. Eskatu Zubirik. Ezker horma joarazi. Larrañaga. Behera egin dio pilotak eta Urrizak gutx. ¿Cómo se ha quedado, hombre? Eskuko pelota espero zuen, baina ez da alakorik izan. Motx gelditu zaio, berak esan dore bai. Eta gero, sartzea egon berren pixkoa soltatu indio, kemen ipasatzeatik eta ezker bat asko hartu dio. Venga, Javi, venga, va! Larrañaga. Sigue sin miedo, venga! Atento, pasa! 21-12. Juan Carlos Intxauspek esan zuen behin, Galarretan ohitura zegoela, markagailua 21-12 zenean kapikulua izaki bueltaz etorrela, baina jakina 40 izaten ziren partidak eta aukera gutxiako
buelta gertatzeko partida 30 izan da. Sakearekin asmatu du Larrañagak, 13 eta 21. Ohitura handi izaten zen esateko, bai. 21 eta 12 zenen, buelta eta esaten zen baino, beste batzuri haitu izan dio, nahi gozuela 21 enean, 12 baino. Paso palante no llego, Sebe. Gehienek seguru asko. Bai. Paso atrás necesitaba. Hiru eta hutseko partziala. Perdón. Berezi hartuako bikoteak, Larrañaga. Buska. Txukun naria esakatzen, Zabalera etorri denetik, gutxienez. Urrizak errestorekin ez ditu mendean hartu. Bote honen txikitasuna ere nabarmena izan da. Pauso pare bat atzera egin eta botera Urriza hasiko da. Hemen Urriza. Zerreiten, la hostia. Aukera ona izan du Hemenek hor. Zeoz egintzak. Entre que huele y le doy muy tarde. Venga, guazen. Ez du aprobetxatu eta Urrizak ez du barkatu. Eta Hemen beburukin asarre, ez dela ibate aprobetxatzen, da aukerako pilota ende. Nik uste gehiago arriskatu barra dula, bizkoat gehixio inbarra du, puntu bat gehiago. Oso komodo dabil Urriza eta hor bere paper hortan ez dauke, kontrarioik ez dauke. Azkenen berak sartzen dio tanto. Zubiri. Aldabe. Berriz ere bai. Javi, tu, Urrizaren zat errebotea. Eman da atzeratu eta tanto. Zaldao modik ez erriteko ondo. Sus! Errex. Otei. Erreboten kolokatu oso ongi, eta ze arki begorputzei buelta eman da non jarri duen berriz ze pilota. 14 tanto egin ditu Javi Urrizak. 5 dituzte Zubirik eta Aldabek eta 4 Larrañagak. 23 eta 13. Zuzkartu beharra daukate urdinek. Partida azkar amaitzea ez nahi espaldin badute. Sake bikaina Zubirirena. Eharra sake, aurren gurutzatu eta atzen ebe. 24 iritsi dira eta berriz ere esertzeko txanda izango da. Argi 15 eta 8 zirela lehen da biziko etenaldia eta bigarrenean ere aldea handia, lehen baino handiagoa. Larrañaga gormin hartu du. Errebotare kontra zela. Behar danen bat behar etxoat burukin emate. Urdinek nahiko desesperatuta, No, coge mucho vuelo y es difícil controlar. Lehen 15 eta 8 atzetik. Eta holkularia jago bera ere buru makur. Alde handia dago markagailua. Aurrekariek ere ez diete askorik lagunduko. Aldela sinisten. Baina lanean segi beharra daukate. 6 tanto falta zaizki aurkariei oraindik. Naiz eta oso urruti egon beraiek. Eskinano. Hostia. Kemena, Bukatzako garaien bat behar etxot ematen ganoraz. Konfientzik jun. Pentsau, keskartu matzik igualtxok. Venga. Basekia zaliak gela, baina konbentzuta jumorrek. Hala, jongo ez, baina eske gehiago. Venga. Eskuko pelotai dudatan gutena. Venga, junda. Kale itegela kale. Biler beze zehango, Euna arritukoik. Venga. Sakatzen hau, onbai. Gaitek, gero, defenditzen nahien pelota eta bastatu eskik eta horre morala janitek. Nio? Venga. Zeo, ze gehiago inberra zeo. Venga. Eskun eman. Zema di sumuturren? Bolan. Horro marca gara. Venga. De vez en cuando un dos paredes. Sin arriesgar mucho, el tanto es para ti. Ahora estamos nosotros lanzados y ellos están jodidos. Tienen que arriesgar, tienen que soltarle. Entonces, no hace falta que hablemos más. Confío a tope en vosotros y tenemos que acabar este partido con éxito. Venga, soltar un poco piernas y adelante. Vamos, chavales. Venga. Sigue así de bien, Aris. Sigue así de bien, Estás jugando perfecto. Aupa.
abiatu dira, eskaileretan bera Urriza eta Zubiri. Ezer askorik ez zeukala esan beharrik aipatu du Sebehartzen Usek. Dana behar bezala ikusten ari da. Eta gero eta ilunago, Jagoa Labakak ikusiko du gaurko partidako etorkizuna. Jagoa Labaka, bueno, bereziki saiatu zara une honetan eta bigarren etenaldi honetan aldabe animatzen, ez? Bai, pixkat, ez da erreza iziten momentu hauetan animatzi, baina pixkat animuek altxatzen da behi pelota dana herri maite ditu eta oso ondo joatzen bezik eta dinamika hori pixkat aldatzen, intentatzen o saiatzen. Saiatzeko, zirte da zarte, saiatzeko eta arriskatzeko. Pixkat kemen ikusten duduikin hasieran airen bilezea besti eta animau aldan ondo inaita, bildurrea behar juti azkenien, bildurrea egoten maleza, ez dituzu indarri balaien jotzen da. Segi beharra daukate, 13 tanto eginda dituzte eta gutxienek punturik ez galtzeko. Hori da ez, azkenien aldan tanto gehien nahin da nezazpi eta gero otalau ite baitu asko zueto eta irazuna handik eta hori. Ia ze gertatzen den eskerrik asko Jagoa. Vale, zuri. Azken txampan sartzera doaz gorriak, partida aldan gehiena luzatzen, saiatuko dira aurkariak. Zubiri. Ez du ongi erremundatu sakea eta pasa izan da. Eta biziko helburu aurdinetzat 17 tantora iristea izango da. Eta gero, azken bi partidak irabazita, ea, sartzeko aukera izango luketen. Baina gaur 17 egin da gero, urrengo helburua 24 egitea izango da. Urriza, ahal izan duen moduan eraman pilota kemenen bipareta, bai. Horixe eskatu diote, eta horixe egin du orain Lekun Berrikoak, 14 eta 24. Bai, saiatu behar dauke hortan, aurreko pilota zore arrazun, botatzeko o zuloan sartzeko eta Urrizak rebes ez ongi eraman dio, baina bigarren aprobetxatu do. Baina pixkoat estutzeko nahi eta nahi ez dola jokatu behar dauke. Eta Jagoak esaten duen bezala erresa ez da hola jokatzea. Oso zaila, baina... Larrañagaren sakea, partidako 200. pilotaka da izan da. Bote egin arazi, ondo. Zubiri, gautza bera. Aurrera egin behar Larrañagak orain. Ederra da bere. Aldabe abiatu da, baina iritsi ez. Larrañaga, bote txarra egingo dio horrez. Urrizari. No va a echar, no hay huevos. Ondo gurutza dutako azpeitiarrak. Era bat ari dira tantoa agintzen eta lortu dute saria azkenean 15. tantoarekin. Ongi gurutzatu Larrañaga eta hartzea karga hartu dio eta Zubirik ezin izan du eutxi, Nik uste konfiantzak eitxokin o soltatu bezala indio eta zabale alde indio. Horre arki gurutzatu da, Larrañagak, zetxukun. Eta Zubiri Larrañaga zerikatzen ere entzun dugu. Bai, tantoan erdien. Otro erik etzuela, bipareta botatzeko eta... Barkatu, barkatu. 16. tantoaren bila Larrañaga sakearekin. Arro, ezker horma ikutu eta ondo ateratzaio Urrizari. Erki jotakoak hemenek. Gutzi egin behar izan du hau ordea. Eta gaiztotu egin zaio ikaragarri gainera Larrañagari. Ondo gunaiz ba. Vamos, Javi, vamos, venga. Lehen Labakak esan die, bere pilotariei. Aurkariek defentsa lanetako pilotak ere orman jartzen dituzte eta morala jan egiten dela horrek, baina segi beharra dukatela lanean. Aldabe, Urriza. Hau ere, bai, nola baztertu gainera. 26 eta 15. Bai, gaur jakingo nuke zema pilota arrimatu dituen gorrik. Bai, ataken da defensan, bai, eamatea joan da earki sartu. Eta oso ondo menderatzen du errebesa Larrañagak, baina hain gaizto datoz pelota horiek. Ia ezinezkoa dela, berarentzat ere. 26 eta 15. Zubiriren sakea, bera egin dio pilotak Aldaberi, Urrizak pauso bat aurrera. Larrañaga. Utzik hemenek. Berriz ere Larrañaga paretaren kontra.
27. 2 puntu bat dituzte, gaurko partidan gutxienez, Urrizak eta Zubirik. Garrantzi handikoa urdinentzat 2 tanto gehiago egitea. Zubiri. Hartu da Aldabe, Urriza moztu. Sartzeko esan dio eta edo nola sartu behar izan du. Oso postura txarrean Urriza 16 eta 27. Aldabe nola bat eamandor, eta gero aurren gelitu da Zubiri. Da konturatu da, lekuzkan pozeola. Eta esan dio aire sartzeko, baina Urrizak ja ezin. Era mina. Beste pilota bat eskatu dio Larrañagak epailari eta ez dakit ezotean barrura sartuko orain txake ateratzera. Bai, txokora doa. Pelota número 4 tiene un poquito más de salida, se acerca más un poquito a lo que buscamos. Si la pelota número 2 y 5 pues bueno, se gastan pronto, quizás tiremos de ella. Larrañaga, aukera ona dute orain urdinek. Behar duten tantori egiteko. Eutsi Zubirik, atzera joan behar Larrañagak. Urriza. Min egiteko pilota du. Ondo. Iban. Eskatu atzelariak. Vuelve. Larrañaga. Libre. Zubiri. Atzelarien arteko jokoa ikusten ari gara. Ezker horma ikutu. Botale. Ibanek. Aritzek ere botea egin araztera. Urrizaren aukera. Bipaleta derra. 28 eta 16 aukera ona alferre galdu dute. Berezi hartuekoek behartzuten tanto hori egiteko. Eta Zubirik tanto eutxi eta buenain, eta azkenen beburu esaldu duenen Urrizak aukera hartu eta nola indian tantoa. Eskura mandio eta ez baitu gaur ez du eune eta beste berriz den ateatzen zaio egi esan. Ai, ama. Zubiri. Aldabe, ondo jarritakoa bien tartean, eraman hori ere Zubirik, botea gainera, begira. Zer egin duen, eskuinan bera jodu, 29 eta 16. Aldabek berak esaten zuen, aidiaz, eta horrutzi da. Bai. Pilota, imposiblea eman da, botein eta sarera. Bipariteiko bena bezala xe. Azken tantoaren bila, Aritz Zubiri. Aldabe. Urriza. Txikitzera Aldabe. Eutsi horri ere, baina botea kanpoan eta sikiera ez dute punturik galduko Aldabek eta Larrañagak. Gutxinez hoxe, Urrengo helburua urruti dago, 24 tanto egitea, besteak bakarraren faltan daudela. Ez du erraza ematen, baina horixe egiten, saiatu beharko dute. La suya, ¡Ánimo! Larrañaga. Busca, busca. Urriza. Oso aurrean harrapatu du, engainatu egin du posturarekin Aldabe. Zubiri. Ederra, pelotaka da. Larrañagak eraman. Ai, kemen! Hor bukatu liteke partida, oso pelota zaila eraman. Larrañagak eta Zubiri. Aldabe. Sujeta. Larrañaga. Erki jarritakoa. Arriba. Bien. Kemenik oiti bera etorri zaio. Eta bukatu da. Orain bai, Larrañagaren utxarekin amaitu da. 30 eta 17 nagusitasun handia erakutsi dute favorituek. 4 puntu zeuzkaten gaurkoaren aurretik, beste 4 bildu ondoren.
8:00 ekingo diote urrengo jardunaldiari, eta Aldabek eta Larrañagak Gaztelu 23 lehendabiziko partidan, 20garrenean, 17 hirugarrenean beheraka datorren bikotea da. Bai, bueno, gaur partidu txarra zeuken hasieratik, baina egia da aurreko partiduitako baten espeantzak banitulanik partidu bateako zuela. Baina, bueno, ez da, eta ja 3 partidu galduta eta aukera gutxi izango joan nik uste, eta gaina tanto oikin, pues, a ver. Zer ikuste, hemendik aurre. Aukera bakarra, zalantzarik gabe, azken 2 partidak irabaztea izango da. Gaur, gutxienez 17 eginda ozta, salbatu dute. Galtzer ziren puntu hori. Eta zer gertatzen den beste bikoteekin datozen jardunaldietan, baina lan zailak izango dituzte final aurrekoetan sartzeko. Ongi lideratuta daukatena sailkapena, gaurko irabazleak dira, Elena. Bai, eta orantxe kendu dituzte kaskoak eta hementxen daude biak prest gurekin hitz egiteko, Inigo. Bueno, bikote, zorionak bihoi. Aritz, pozik, ez da? Bai, irabazita beti pozik, ez? Esango izut gaur, ni uste suertearela unginula. Eramatera jonteko pilota pila bat arrimatu intu, hor bukaera xemarren ezkerpa eta buen eitera bakarren izan pilota bat tantore bai. Eta nik uste, bueno, egia esan konfiantzakin heldu nintzen, eta horrek eraiten du, ez? Bat jokuk indonen edo ez zehon, tanto galdedo kontratatzen dira sotan. Bueno, Javi, 2 partidos, 2 triunfos, 8 puntos, 2 actuaciones solventes. No se puede empezar mejor el campeonato, ¿no? Sí, la verdad que en cuanto a puntuación, muy contentos, ¿no? Es muy importante empezar así el campeonato, ya vamos por delante en la clasificación, eso te da mucha tranquilidad a la hora de jugar los siguientes partidos. Pero bueno, hay que ser inconformista, yo creo que podemos sumar mucho más como pareja. Yo creo que no he estado muy a la altura, Aritz ha hecho un partidazo. Yo tenía la sensación de que la pelota me dominaba todo el rato a mí en vez de yo a ella. Y bueno, tengo que mejorar y hacer que los dos sumamos como pareja. Aritz ha estado casi perfecto, diría. Pues mira, yo iba a decir que 15 días en Milán y sin poder entrenar tampoco se te ha notado mucho. Y hasta que el sábado jugasteis aquí en Galarreta, además un partido durísimo. Y bueno, yo creo que nos aparece muy solvente tu actuación. Pero bueno. Pues bueno, hay veces en que el compañero te hace jugar y hoy Aritz ha hecho fácil o difícil. La verdad que eran pelotas que quizás también por la temperatura cogían mucho vuelo y las ha dominado de maravilla, ha arrimado muchísima pelota y eso me ha hecho a mí coger pelota también franca, ¿no? Y bueno, a pesar de no tocar la pelota con el brillo, con la puntería que me gustaría, pues la verdad que he podido terminar también bastante tanto. Pero bueno, yo creo que gran parte del mérito ha sido suyo y como te digo, hay que mejorar. Bueno, bukatzeko txapelketa hasi zenean, asterako esan zen egon, bueno, zure buruarekin eta konfiantza gutxi xamarrekin iristen zinela txapelketara, honezkero pakeak egin dituzu zure buruarekin, ala, Aritz? Bueno, ez konfiantza, azkenen konfiantza jokatu zartzen, ez da ni, esan izan bezala, enekin nire burua nola nengon, pues dudek handinak nire buruekin itun. Eta esan, pues bueno, hasi ritmo pixkot hartzen, larun baten jokatu nuen, ez da galdu gustora sentitu nintzen, eta esan, pues pixkana, espero jokuk obere ikia. Zorionak bihoi, eskerrik asko. Eskerrik asko. Irabazleak 8 punturekin, sailkapen burutik oso gertu gelituko dira, puntu gehiago ezinatera. 2 partidatan 17 tanto egin ditu Javi Urrizak, Aldabek 8 eta galdutakoak 3. Indarrak 2. Lekun berrikoak. Zubirik 8 tanto, Sakez 3, Larrañagak 5, horietako 1, Sakez lortutakoak, galdutakoak 1 eta 3, urrenez urren, 273 pilotaka da, gehien Zubirik 77, Aldabek 75, Urrizak 71 eta gutxien Larrañagak 60. Ez da partida luzea izan, 50 minutu eta 29 segundo iraundu. Eta beroketa ariketak egiten, 2. partida jokatuko duten pilotariak berehala aurkeztuko dizkitzuegu.
Elastiko eta Gerriko Gorriz, Gurutzetako ordezkariak Ezkurra bigarrena eta Zaldua bi partida jokatu dituzte eta bat irabazi. Lehendabizikoa Aldabe eta Larrañagaren aurka 30 eta 23 eta bigarrenean askoz maila bajuagoa eman zuten bai batak zein besteak eta Ansa bigarrena eta Joanenearen aurka 18an gelditu ziren. Gaurkoa hirugarren agerraldia izango dute, euren nahia lehendabiziko eguneko maila erakustea izango da, baina hori geroxiago jakingo dugu, hala den edo antza handiagoa daukaten azken partidoarekin. Onats, Ezkurra eta Zaldua. Pasatzegu pixka eta aurreko partioan pasatzegu antzeko hasieran. Partia honetan ez dugu ezertan asmatu. Baina asko gehiago izan dira, konfiantzarekin eta ilusio askorekin gentozen partio hontara, azkenean hau irabazita, bitik birabazita jarritzen ginen. Baina ezin izan dugu ezer ez egin, eta gutxinez ez dugu minus bat hori egin. Ese egin behar da eta konfiantza galdua jarraitu behar dugu. Beraiek oso ondo ibili dira, ez digute utzi partidan sartzen. Eta gu baino gehiago izan dira. Irabaztea gustatzen zait, galduta nahi egia esan ez zait inportatzen batean gelditu. Partida batean nahi emaitza txarratera eta oso garrantzitsua da hurrengo partidoetan, hurrengoan ja zuzenan emaitza hon ateratzea, dinamika txarrean ez sartzeko, txapelketai begira pasea ez komplikatzeko. Egoera berean daude sailkapenean Segurola eta Azpirotz partida bat irabazi eta besteak galduta, baina hauek alderantziz egin zuten. Lehendabiziko partidan Konberiak izan zituzten punturik ez galtzeko 17 egin zituzten zehatz-mehatz Urriza eta Zubiriren aurka, baina bigarrenean ez usteko gozoa eman zuten Goikoetxea eta Barrenetxeari 30 eta 25 irabazita. Gaur irabazten duen bikoteak koska bat gora egingo du, 8 punturekin jarriko da sailkapenean eta hori egiteko esperantza ekarriko zuten Beñatek eta Xabierrek. Dena egin ateaga, dena emateko asmoakin, eta hoi aurreneko tantotik erakutsi gula usteet. Bai Beñatek eta benik eguneko eguna eman du, bikote bezala ongi funtzionatzen dugula, hola jatuka bukaera lertuta. Zerotik laueako puntu ere bai nabaitzea. Nahiago ginen, nahi ere zeroan uste, baina bueno, ez da posible izan, azkeneko 5 tanto jarraien izkute. Saiatuko gara 2 aste hauetan ere aldugun entrenatzen, ezta? Azkenen bikote kontrarioa, Ezkurra eta Zaldua, bikote zaila. Baina bueno, gure nik uste eko borrokalari gala, seguro latanik. Astera doa, gaurko jaialdiko bigarren partida, orotara 8garrena izango da aurtengo sagardoaren txapelketan. Sake Urdin eta lehendabiziko pilotaka da jotzeko prest. Azpiroz, epaileak baimena ematen dionean. Gurutzetaren izenean Gorriz eta petekteikoak dira Urdinez jokatuko dutenak. Dirua pare-parean. Xabier Azpirotz. Ezkurra. Oso aurrera joan da Josetxo. Jokaldia egiten hasi da hankagaldia, baina gorputza ez du behar bezala jarri eta erori egin zaio pilota. Bai, asko erori zaio eta gero nik uste aurreneko tantoa dela nabaritu da, berare gerri gortu bezala joan da eta oso motx gelditu da eta hankak ez jo bate aurreare bota.
Konfiantza gehiagikin, no ez da izatik, baina hor ikusiko da igual errepikamenen garbi, zen motx gelitu den. Noaino aurratu behar izan dudun. Bat eta huts, urdin. Azpirozen sakea. Aire aurrea. Aire! Segurola. Zuk! Etxipilota. Ezkurrak, segurola. Ezkurra. Tikitaka polita izan dute. Azpiroz. Ondo jarritakoa Josetxok. Alturarekin eraman pilota frontisera segurolak. Zaldua. Ondo bastartutakoa. Bana. Oson pilota zona, goi-goitik hartuta eta nola gurutzatu duen, Lekun jarri do, perfecta. Ibon Zaldua, iazko irabazlea da erremontarin, Javi Urzarekin osatu zuen bikote, aurten beste aurrelari on bat izango du, Ezkurra bigarrena. Gora berak izan dituzte orain arteko bi partidetan, nolako joko erakusten duten gaur. Rebote garbi-garbia izango da, Zalduarentzat, ondo. Gaiztotu ingo zaio gainera Azpirotzi, tokia bazuen, baina oso behartuta iritsi da, eta Gorrientzat, bigarrena. Gutxiokin. Oso ongi jarri da Zaldua erreboten, estabil, konfiantza handikin, baina kasu honetan oso ongi jarri da, eta ze ongi saskin sartu duen, darrona remontatuta, pixkoa zabale alde indio, baina... Sailkapen nagusian, buruan Goikoetxea eta Barrenetxea, 3 partida jokatu eta 9 punturekin, 2 partida jokatu eta 8rekin. Urriza eta Zubiri, gero 6 dituzte, Ansak eta Joaneneak 3 jokatuta, eta gaurko bibikote protagonista hauek 4rekin daude, 2 jokatuta, punturik gabe. 3 galduta, Aldabe eta Larrañaga. Seguro darentzat aukera ona, Saskia jarri du, baina oso atzera zijoala, goian arrafatuta, ia ezinezkoa zen. Asko behartu du, oso ongi joan da bile, eta Josetxo Saskia jarri du, baina gora alde indio. Eta seguro larentzat, konfiantza hartzea eta markagailuan aurrea hartzea, garrantzitsua izan liteke. Bai, oso garrantzitsua. Nik uste dela mutil bat, markadore alde dunen oso agresiboa dena, eta oso ongi jokatzen duna, eta batzutan kontra dunen nabaritu iten zaiola. Baina berak seguro hasieratik bakila oso garrantzitsua dela aurretiken joatea. Luzegia, Azpirotzen lehenengo sakea. Hauxe izango du bigarrena. Beti gora jotakoa, asko zabaldu da. Azai! Aire! Zuk! Stoi! Aire, dago! Stoi! No! Osongi, oide pelotatua. Eztabaidagarria, ez diote urdinek, ez duela pilota aurrelariak ikutu, epaileak ordea, Ander Muruamendiarazek bai esan du, eta tantoa Gorrientzat bitxia izan da, hemen pelota nik uste nahiko garbitzetorrela kanpora, Azpirozek jo eta gero ez esan du, alegia ez duela jo behar, baina harrigarria da, ikusi baldin badu ala ere eman pelota ematea. Nik uste niretzakore garbi ez dela kanpoan, baina ez dakit tensio hortan joan delako ja lekuntze olako zeatik, nola sartu duen, eta berak jotzeko momentukin, zuk esan bezala, saitun esan du ez, eta harritzeko izan du da. Eutxi! Eusteko esan dio Ezkurrak enmatera joan da Zaldua eta ies egin dio Zabalera, Iruña. Aldatu mugu. Aurretik pilotan, zuen media, eman gabe. Bai. Aurretik bi tanto oso politek nito Zalduak berak, goitiken hartuta pilota osongi gurutzatu dio, eta nik uste konfiantza pixkoatekin soltatu diola horre bai. Eta aur esan dio, Josetxok eusteko, pilota hoik Saskia jarri eta suabe hobea baita biltzea. Oso luzea, Azpirotzen lehen da biziko sakea. Venga, guateakoek. Venga. Albai. Uitzikoaren bigarrena. Hau ere, larri, baina barruan zen eta sartu egin da Ezkurra. Stoi, aire.
Erasoan Josetxo, pelota zaila eraman du Azpirotzek. Ondo aurreratu da Azpirotz. Segurola sartu da jokoan. Ez du ezkurra pasatzerik izan ez eta berak Segurola. Hortxe du, Segurolak. Ezkurra, Segurola. Ezkar horma ikututa bipareta egin dio Ezkurra, baina kanpora. Anto luzea izan da, 16 pilotakadakoa. Aukera biek izan dituzte, baina azkenean urdinek baliatu. Bai, eta hor Josetxok hartu duen aukera, etzen oso erresa, eta jaia sartuzun. Joe amatiaren meritu handiezun pilota horrek. Nola joan den, ezkerpa eta aukitu eta bita botatzea. Indarrare desente zakarkin pilota horrek, eta berak hartu duen velozidadekin kanpo aldein dio. Urdinak aurretik, 4 eta 3, Azpirotzen sakea. Ezkurra. Ota handia egin dio zalduari, ez dio tamaina hartu eta 5. urdinentzat, Josetxo asko ari da jokoan sartzen, 20 pilotaka jo ditu berak, zalduak, 9. Pixkoat aidena Josetxoen hasieran da indarka, nik uste. Ez do beharrain gurutzatzen da pilota jetxir ez do iten da, hoi aprobetsatzen da segurola. Porque biharren pilota zuan berak gaineti pasatzen dio, edo kendu iten dio, edo... Kanpora, sakez egindakoa, Azpirotzek, 4 eta 8 partziala. Petritegiko bikoteak. Botilero lanetan, Koteto Ezkurra, eta Joseba Etxeberria, Etxabe bigarrena. 6 eta 3. Hau eginda sartu da pelota hori eramateko Ezkurra, zainen ondo bidurritu duen eta hormaratu duen Segurolak 7 eta 3. Azte ongi Segurola hasieratik, oso entxufatu partidun, eta pilota zuguzik intentzioak injoaz, hemen ikusi den bezala, ezkerpa eta nola bilatu duen, angulo harrapatu eta nola sartu duen pilota. 3 tanto daramatza Aizar Nazabalgo aurrelariak. Pasatzen, baina sartu eginda Ezkurra bigarrena. Hortxe du aukera erasoan hasteko, Doneste beharra, Gondo. Zalduak eskatu. Bilatu egin zaio pilota, Segurola. Kastioia aukerarik eman Ezkurrari. Nola edo ala sartu behar izan du. Traba pitxin bat egingo zion agian Beñatek. Goiko txapak. Salatu du eta zortzira zuzen joan dira oraingo zurdinak. Hernaniko Galarreta pilotalekuan gaude. Erremontari saioaren 4. atala da. Orain arteko Sagardoaren txapelketako 8. partida ikusten ari gara. Ezkurra bigarrena. Zuzen jodu. Asko, Azpirotzek eta errebote luzea izango da orain... Ezin. Koiti bera nola zendotxien ikusten ari zen, pausoak atzeraka emanez eta azkenean ez da jotzeko moldatu. Bai, ez. Honea... Venga, Oin inbar dugu, Ba, saki. Tamo ira. Venga. Entzuen, espero hainbeste aterako zenik eta... Oso goitik otorri zaio, eta azken momentun golpea tira dionen ez da asmatu. Sartu, xego! Nola heldu den, zehark ikusten hor, goitik. Bigarren pelota. Seie, venga, bizie. Arine, Bigarren pelota, biziena. Apa, Josetxo, Arine. Biziena esango nuke, 6. pelota biziena, jokatzeko aber ondo alinba gauden ikusten min egiteko pelota. Horixe da asmoa, naia betetzen duten. Ondo jarritakoa Ezkurrak, iritsi da Azpirotz. Zaldua. Azkar jona izan du pilotaka da hori Segurola, baina ez du behar bezala eskua sartu eta tantoa aurkarientzat.
Eta seguro lana oso nabarmena, aurrenetik, horre bai, botelasterrea joan da, bipareta botatzea joan da, eta soltatzea, eta da oso sartuta partidun, berak ikusten do zein beharra dauken, da presio isartzen nahi da, eta momentuz lortzen nahi da behintzat. Ibon Zaldua. Ai. Bestela. Rebotea atzelariarentzat, Zaldua. Atento, Azpirotz. boi. Bote egin arezi Ezkurrari Sarrestadin. Zaldua. Bota asko atzeratuz. Boi. Berriz ere berako beharko du. Ondo. Oraintxe sartuko da Josetxo, bipareta baina hau ere kanpora joantzaio. Bai, ez to jetxi pilota, pixkoa da tropeiatu indio, eta garbi ikusten da nola gora atea zaion. Hainbesteko alturekin bipareta botatzen normalena kanpo botatzea da. Bipareta botatzeko normalen pilotan azpin sartu eta... Ipestela oso ondo itzeiten, oso ondo. Baina dor, beak eskatzen maik, utzi lasai, ez bali meo seguru. Berdina, seigarrena. Eta gehien Josetxo Ezkurra galdu ditu. Venga, sake hori, Sake hori. Sakez tanto bat egin du orain arte Azpirotzek, badoa bigarrenaren bila. Botaren zain gelditu da, Ezkurra bigarrena, bipareta harrapatuko du. Azpirotzek, bertan baitzegoen. Aire! Buska! Oso behartuta sartzeko asmoa zuen segurolak, atzelariaren oiua entzun duen arte. Hor bai, eutsi dio gainera. Ezkurra, biak pare-parean, aurrelaria zain atzelaria, baina bien artean lortu dute orain arteko defentsa egitea. Hau ere bai Xabierre, espezialista da pilota zailak eramaten. Segurorak aprobetxatu du, Ezkurrak emandako indarra eta tantoa berak. Gogoa eta borondatea bai, Josetxo, baina orain arte ez da asmatzen ari. Ez, indarka hasieratik da guain bai, ikusi da, bi pilotazotan, baten ezkerpa eta eukitu do salto indatzeaka, eta guain gontane txapagaina moztea onda, baina goitiken. Eta oik normalen garbi-garbi atatzen dira. Segurola ze arki hartu duen. Normalen moztu behar denen kostadutik, hor goitik jo ezkeo, bote handi iten baita. Amar eta bost, urdinak aurretik, Azpirotz. Ezkurra. Buska! Hortxe du Josetxok, bipareta goxo-goxo, baina iritsiko da bainat. Zaldua. Ondo jarritakoa, begira zer egin duen pilotak, begira zer egin duen, 6 eta 10 nola hartu duen pareta. Ezkerpelta pixko bat aurren ukitu eta angulua zer elegante hartu duen, Paitan, hostia, paitan. Enalgatu. Hauzu. Koteto Ezkurra irudietan. Aurreko asteburuan. Ez zuen etortzerik izan gaur bai hemen da. Iloba Josetxo eta Zalduari bide zuzen erakusteko. 6 eta 10. Zalduak aterako du. Sakez egindekorik ez du orain arte. Kotetok esan zuen gaina, berak esan dago egiten bali mazuen ira, zingozuela txapelketa. Ja. Aber gauza zien iteko. Aire, atago! Altura handia eman da Zalduak. Orain bai bipareta berriro, baina erne dago oso Azpirotz. Aire, Segurola. Erra! Oso sartuta ekin dio partidari Aizarna Zabalgo aurrelariak. Eta orain goz argi du zer egin behar duen eta egiterakoan ere asmatzen ari da. Bai, eta nausitzen, bera nausitzen ari da garbi. 6 tanto egin ditu, huts bat ere bai, 11 eta 6. Eta egie da, Azpiroze oso atzelari ona dela, beretzako asko kubritzen duna, kantxa, beti atento da ona, eta bera ailatzen ez den pilota bateako, badakilako ane ongo dela. Leku zitan agertzen den pilotari ditakoa da Azpiroz. Joder! Aire, aurrea! Ezkurra, Segurola. Aurrea! Aldua. Pásale! Berriz ere atzelari Donostiarra, ondo. Aukerarik ez, pelota honetara sartzeko Ezkurra, oso ondo berriz. Beñat,
Aurrekoa bipareta amaitu du, baita aurrengoan ere 12-6. Ongi. Akatzea Sandi. Venga, Xabi, zakia, Bai, hostia. Aurrea jonezkeo, behin pilotan azpin sartu, eta ezkerpareta ukituzkeo ez da oso urruti bota garrik, zabalea esan nahi dut. Askorik arriskatu gabe. Hoi da. 12. segurolak, konfiantzaz bete eginda dabil. Aurrelari Gipuzkoarra. Azpirozek azkeneko sakeak ez ditu baztertu, baina hala ere tantoak egitea lortu dute. Kendu! Ketxibon! Berriz ere, hirugarrena, hau ere bai. Hau, ikutu du. Saskiaren puntarekin ezkurra bigarrena, baina ez da aski izan pilota eramateko. 13-6. Venga, ez egin berri, gure galdu. Venga. Danetan. Ibon nola konturatu den pilota jotzerako, Jetxi Ibon nola esan duen, Bakilako eskura ematen nahi dela, eta zehozek gehiago inbarra daukela, eta eskurrak bai, Harreke soltatu iten dio, baina intentziokiko da, inetzaio ateatzen. Dirua markagailua bera bezalaxe, Nabarmen, Urdin. Baztertu du pixka bat oraingoan, Azpiroze, baina ez da sake hona izan. Honek ies egin dio kanpora. Eta aspaldiko partez. Venga, Ibo, sakia, Zabalduak. Sakia behar da, Sakea izango du bere esku. Arriba, kendu, Venga, sí. Venga. Hanka geldin emantzia, la hostia. Venga. Hauxe, Zalduaren sakea. Aire! Hala, zer egin duen ezkurrak, berriz ere txapagainan goitik moztu nahi izan du, eta oraingoan lehen da bizi pilotak zorua jodu. Bai, oso gaizki jotakoa, Ez dakinik hankak ez ote zituen ongi lurren jarrita ozer, baina ez bate ongi jo pilotai. Azpirozen sakea, asmatu ezin da dabil, baina oraingo ziztie kalterik egin. Tantoak gero, bereie, bukatzen baitituzte. Oraingoa 15garrena, lehen da biziko etenaldira joango dira pilotariak. Desastre berriro, la hostia! Desastre berriro esan du ezkurrak, beraien bigarren partiduaz baitzen. Ona izan, 18 gelditu ziren. Ongi hasi ginela baino. Hostia. Aurreko partidu etorriko zaio burura. Kotetok esan zuen, bai, bere esandakoa egiten baldin bazuten, irabaziko zutela, Zer esaten dien gaur, nola konpondu orain arte egin dituzten oker guztiak. Erdiak eginda daude aurkariak, 15, 7 baino ez, ezkurrak eta zalduak. Bea ez tekai asmatzen, deskonfiantza egin zio. Zer esan di? Behatzetik atzen dana ez harrapatzen. Ez da gai? Kontrakontxako txapatik, ikustalde, dana ikutu, tak. Hor, botako hori dozarti hori. Bai, egirik gauza bat, oso ondo gai. Fallo bat iten egin. Artu arraza, Behatzetik, goitik gotzea izen postu bat danetan, harrapatzik. Beak ez tekai asmatzen, deskonfiantza egin zio. Goitik gotzekenen, beak harrapatzei. O, bajatu pixkat, botia, batu beste jo, goiko txapa ondo. Pasa, tek, bakat. O, bombeatu pixkat. Zagerrez totan bainat, ondo. Hemendik, errez pasatzen. Hemendik, ebai, hemendik. Bia izan beldurra, baina eta bukatu golpea. Azkenan bakarrik. Tiratzen duzu golpea, ala que te pasa. Venga. Hor, Ibon, entregatzen dugunik bat bestia. Zabaldu eta nik elitiko nahi zazpin, ozortzi, baina... Venga. Zabaldu eta ongi botatzen badun, pues tanto eta bestela hotxe zaude. Venga. Venga, Zuerdu sakia. Eta sakikin venga zabaldu, Ez baduzu azkeneko urrengo sakeak entzen, segi zabalera. Bai, aldatu pilota. Sei hartu lehen, labu arni. Animo. Bueno, venga, entzun dizkiegu. Urrengoan sakez asmatzen ez badu zabalera joateko. Eta pilota aterako duten ere, erabaki dute, tantoa eskuratu orduko. Pilotariak kantxera bidean badoaz.
Eta botileretako baten iritzia aurki izango dugu entzuteko aukera, Elena. Bai, Inigo atzatik, markagailuan atzatik doazen pilotarien aholkularia botileroa dut ondoan Koteto Ezkurra Gabon. Ze gauza ikusi dituzu zuzentzeko? Bueno, biziko gauza inbar dute sakeak endu, ez? Horrengo sakea ez badu kentzen, nik uste du zabalera jan bar dela. Bazpare, bakarrik kentzeko, ez? Ez dela beti hasten die kontran tantua. Eta gero inbar dute pixkotola jokatu, baino ez dakit ez indar gehiokin, baino saetu behar da tatua bukatzen, ez bakarrik sartzen dire eta sartu, baina hola ez da irabazten. Presaka edo indarraka bezala ikusten dugu Josetxo batzetan. Josetxo du golpea bukatzen, bakarrik bota tiratzen du, dagoelikan pixko pasatuta, ez? Eta nik uste dut dagoela seguratzera, baina partida horrela doa eta nik uste dut ez dela izan behar beldurra fallatzea, ez? Eta bueno, buelta ematen dut pixka bat, saketik aurrera, eta bueno, buelta ematen dut. Ia, orain dut partidu asko falta da eta eskerrik asko Koteto. Venga, eskerrik asko zuei. Ezkurra bigarrena. Ez du segurola pasatzerik izan. Horrengoan bai. Pelota zaila jarri gainera. Azpirotzi. Zortzigarrena. Nabarmena izan du da detailea zeakoare bai, Aitu dienen izketan, gorrik aitu die izketan, tantoa nola defenditu behar duen. Dominatzen dienen bat zabalen jarri beste txokoa zainduko dula, eta bestek berriz pentsatzen nola atakatu. Partidun ikusten nahi gana, Bizie, berrie. Apo gaine, hei! Zagalduaren sakea. Bipareta orain Josetxok, baina hau ere kanpora. Ez du asmatzen Josetxok. Bate konfiantzaik ebe da. Fuerte bota ditotan, tan alde indioa, suabetan ebaita, ez dauke konfiantzaik jogaldi giteko. Ongo izion, oso ongi sakia. Aber, asmatzen zen. Hostia, bakar bat ez du sartu. Lau, kanpoa. Arrazoi zuen Josetxok, ez du Hauxe beha, tantorik egin saldo, baina ondo sakatu du eta gakian, oraindik ez da zabalera etorriko, ikusiko dugu. Bai, sakea oso ona izan du da, ze garbi utzi dio eta eskura hartu do pilota. Sigarrenarekin batera, xestoko biziena igual. Lehen biziena bereiek atera dute orain aurkariek. Azpirotzek. Sakea da, oso sake ona. Partidako honena, Xabierrena. Bai. Luzea, zazpie bilatzea. 6 erdin ukitu izango ezkerpareta, o 6 pare hortan da. Beste bat. Ba. Ezker horma ikutu du lehen da bizi. Torri! Zabalera torri da. Atento! Zalduak ederki bildu du. Josetxo. Pizka bat asmatzen hasten den eta bere jokoaz gozatzeko aukera izaten dugun. Hau ere huts. 18garrena aurkarientzat. Ez to gaur bere une. Politi izaten da, joku oso bizie dauke, eta motxen da pilotazo oso politik jotzen ditkiona da, baina gaur egun okerra dauke egiesan. Venga. 6 pilota utxe egin ditu Donestebeko aurrelariak. Venga, Vamos, hecho. Animo faltarik ez du izango zaldua tartean dela. Ba. Azpirotzen sakea. Behi estela. Ondo, atera du orain ere Uitziarrak. Bipareta. Zaldua. Atzera seguro lagondo. Baita Ezkurrak ere. Pelotak adaona izan da, aukera eman dio. Urrengoa errazago jokatzeko. Hirugarrena jarraian. Bipareta luzea orain segurolak. Baita Zalduak berak ere txaloak. Atzelari Donostiarrarentzat. Defensako pilota erasoko bihurtu baitu. Ez dago ez erregaltzeko, venga.
Osongi, ze izaten den aurrelari bat konfiantzaik gabe eta atzelari etorri eta pilota zai hortan nola bota duen bipareta, defenditzeko bipareta zen, aukera asko ez zituen egia esan, baina oso txukun bota da, eta ze tantoa sartu duen. Aber hartzen duen konfiantza pixko bat eta partidu politiko bat ikusten du. Bederatzi eta 18. Lehen sakea ondo atera du, barrutik eta oraingo zortik segiko du. Hau ere, baztertu du, baina azken unen atera egintzaio segurolari. Bipareta orain bai, Josetxo, orain bai. Ze karraxin duen, barran-berrandik atezaio, pixkoa libratzeko, aber. Venga, Haupa, asko faltaketa. Konfidantza askorik gabe arituko da, baina hala ere bota. Aurreko batean ere bipareta, oain ere bai. Era guztietara saiatzen ari da. Zaldua. Ezkurra. Gainetara bota nahi zio, baina bai ondo aurreratu Azpirotz. Seguro da. Ez du bihurritu. Atento, Solo. Aukera Ezkurrarentzat berriz ere jokaldi egin beharrean. Zuzen jodu, botea egineraziz eta 11garrena isa horretan eskuratu 11 eta 18. Eta hor pilota zortan, Josetxo ez da, bate ongi kolokatu, azpitik sartu du eta pilota pikatu bezala indo frontixen da horretik, indo tanto, hor ze urrutik elitu den pilotatik. Izaten da, konfiantzaik gabe zaudenen, nabaritzen da garbi-garbi. Ez dela bere leku neoten. Venga. Soy. Atento. Aire. Geratu. Aire. Aire. Atento, Aine. Aire, ateáis. Aire, aurrera. Estoy. Joder, hostia. Ies egin dio Zalduari, ezkerror maikutu eta oso kanpora aldegin dio, 19 eta 13 pilotaka da bizi jodituzte. Eta Petritegikoek lortu dute azkenean. Zortzi tantoko aldea eman dien tantoa. Hor Zalduak denak aurren ikusi ditu, eta pilota bastante ona zune, baina hor soldatun forman kostadutiken botatzen baldin bada, ezkerpa eta biskoatuk itzen bada kanpora joaten da. Hor goitik aurrea xeo sartu eta goitik jo barrituzke pilotaik. Bera goitiken osongi molatzen data. Aire. Oi. Oso sake hona zen, baina luze egia. Vale. Atxeden aldetik ona, asko zobeto sakatzen ari da Azpirotz, lehenago baino. Oso larri izango zen gaina sake hori, Bai. Bigarrena du Huitziarrak, askoz laburragoa, baina ondo bideratutakoa. Atento. Aire. Ezkurra sartu da paretaren kontra, baina gora pilota, 20 eta 11 meritua Azpirotzena. Oso ondo, Xabi, oso ondo. Venga, heldu, zake hori, Lehen Zalduak aipatu du. Galduzkero berdin zaiola zenbat tanto egiten dituen, baina kontu zibili beharko dute. 17 iristen ezpadira. Galera ere balekarke horrek, eta oraindik garaiz daude. Partida berdindu eta irabazteko ere, baina gabiltzala Erne. Partidak bide beretik segitzen baldin badu. Gainea txabelketa ez dut uste, aproposena dela hoi pentsatzeko, Puntuatu galduta puntu gartzen die eta... Hortxe du Josetxok. Gatu zarpin! Aigena! Bazekien Azpirotz nun izango zen eta engainatu egin nahi izan ditu. Pelota txokora botota, 12 eta 20. Zek asko jotzen, Venga. Bosgarrena zan. Hartu arnaza, Bosgarrena. Hartu arnaza. Bi azten moten. Ondo. Venga, Bosgarren pilota eskatu dute. Ezkurrak eta Zalduak. Josetxo gehiago jokatu arlukeera horta, konfiantzaik gabe da honen, berak dauken golpekin.
botea itea, 5 erdi 6 inguru hortan, baki segurola ataken da aurre joango zaiola, baina defensan beti atze egiteko itxura duke, eta hoi aukera ona luke. Bosgarrena polita, 6garrena eta 4garrena baino pixka motelago baino bizia ere bai. Pelota bizi horrekin, Zabaletik aterako du estreinakoz. Ibon Zalduak. Ondo gurutza dutakoa, kendu egin behar izan du paretik Segurolak. Azpirotzeko ondo bildutakoa. Baita, Ezkurrak ere azkar besoa aurreratu. Barrua. Eutxi Azpirotzek. Kontu Zabalen berri. Ederki ikusi du jokaldia nundin nola etorriko zen eta aurre hartu dio Ezkurrari. Azpirotzek txikitzera joan da bipareta Segurola eta utxegin duen lehen da bizikoa hauxe izango zen. Hola gure pelota. Bai, berria. Gutxi bizea, Zea. Laua berrio. Laua. Ondo zio. Errematerik errezenetako hauxe izango zen, baina bete eginda. Ugaldu baina oso ondo. Oso ongi joan da, ikusi do, dominatu bertzuela eta erne ondu da eta oso ongi bilatutako pilota, baina lehen Etxabek esan dio, ez zuela asko arriskatu beharrik horrelako jokaldietan, horrela markatzea seguro asko nahikoa izango zen. Gelu ona harrapatuko zutelako pilotak. Baina indarra hemen dio, eta behera erori zaio. Bederatzi tanto egin ditu eta bi huts orain arte. Baina Segurolak, Zabaletek atera du Zalduak, oraingoari erantzun dio Aizarna Zabaldarrak. Luze Ezkurrak. Azpiroz. Eta txarra zen hori Ibonentzat, 21garrena Segurola eta Azpirozentzat. Bote handia indor, rebotea oso goitik hartuta, da Josetxok utzi duren konturatu da seitun. Luze joan entzitzaiola. Oide, guria. Berdina. Gaza, hostia. Ez gain txorren. Azpirotzek lau tanto egin ditu eta pilota bat galdu. Berdina, laugarrena. Josetxo. Atzelari Nafarra. Sake ateratzera. 24garrenera iristen baldin badira. Egin da biziko puntua orduan txe. Lortuko dute. Pelota zaila ere mandu Segurolak. Salduta gelditu da Zabalean. Ezkurrak tantoa. Gurutzatuta 14-21. Egon. Bo! Gatuina geldik, la hostia. Gatuinak. Pixkanaka, aurkarien gana gerturatu nahian. Ezkurra bigarrena eta Zaldu lehena. Oso luze, atera du Ibonek. Helburu hemendik sakatzerakoan, aurkaria jokoan sar ez tadila da. Venga, kendu, Eta gurutzatzen ahal egintzen dira atzelariak. Orain lortu du. Atento. Azpirotz. Buska. Ondo. Zaldua. Segurola. Pelota zaila ere mandu Zalduak. Aukerakoa harrapatuko du. Atzelaria izaki. Jokalderik honen egin du. Atzera bota eta aurkariak asko behartu. Ezkurra, bipareta hau bai. Indar askorik eman gabe, baina norabide egokian publikoaren txaloak piztu ditu. Osona, Zabalera zoienta. De cabeza zoien Zabalera. Zongi. Erra tantoa, Etzen aukera ikobena, Ez rebesez jotako pilota eta olako alturatik heldu zena. Hauain errebesez nola jotzen duen. Eta pilota olako itik helduenen, bueltak alrebes ditula. Jo. Oso tanto ona, zaila egiteko. 15-21, sensazio hobeak hartzen ari dela dirudi Donestebeko aurrelaria. Oain heldu bertzaio. Hostia. Venga, Xavi, oain heldu bertzaio, Venga.
Salduaren sakearen zain, aurrean segurola, atzean Azpirotz. Hor da Ibon. Tento. Euska, boizino. Aurrea. Horrezko armatu Ibonek, aukerako antzi dio segurolari. Ba, estela. Venga, bildu. Atento baine. Erasoan hasi dira orain defentsan, aritu behar Urgorriek. Ez da iritsiko, tantoa urdin, aurreko pilotakada batean izan du pikatua Zalduak. Barkau, Jositxo, barkau. Baita barkamena eskatzen duen, eskura utzi diola, da gero zubiriko zerko songi aprobetxatu Azpirozek. Bea ikusi, Zabalen, jetxi, zeiter dira, bea Zabalen akan, jetxi, venga. Etxabe bigarrena, ilusioz ekintzion bere langintza berri honi, eta bizitzen ari da lehendabiziko tantotik azkeneko arte. Eta gaurkoa bezalakoetan aurretik direla markagailuan, Areta gustorago. Ezkurra. Oso ondo erantzun dio Zabaletik, Azpirotzek eta gora bota du gero Jose Txok. Venga, sake bat, sake bat. Sakek. Venga, lasai. Ez egit, la hostia, baton batin behar aldiaten. Venga, Perfecto, guai. Venga. Opa, Jositxo, Ze ongi sartu dion Azpirozek horre. Eta gaina dominatzea pasata atzeak atea, Ezkurra. Tanto batzu gehiago. Eskotan lan isila nola egiten duen, zulo guztiak berak estaliz, eta gainera azkeneko honetan bezala tantoa zaratan durik atera gabe lortu. Sakea ere ona izan da, 24-15 eta lehendabiziko tantoa eskuratu du Petritegiko bikoteak. Aurreko partidan gertatu den bezalaxe lehendabiziko etenaldi alde handia eta bigarrenean handiagoa. Asak ez tanto matin berrotezun, Azpiroz, esaten aizen, bato matin beraldit eta goentxe tantoa. Hiru daramatza, partida hasi denetik, Zalduak ez du bat bera ere egin, orain arte, eta lehen esan duguna, lehen da bizi, puntua salbatzea, zagurratu beharko dute Ezkurra bigarrenak eta Zaldua, eta hori lortu eta gero etorriko dira, erronka berriak, baina orain bi tanto egitea ezinbestekoa, eta gero ikusiko dute hortik aurrera zer egiteko gai izan litezken. Pintzat, barrua sartu. Mejor hecho, animatu pixka bat, joder. Venga. Me golpea tiratu behar duzu pixka bat. Beti azkenen guzti duzu eskumuturra eta hola zin da, saiatu oain inbarra kale edo, bale? Oain, baiz, oain ez dago besterik. Pelota guztiek beti... Beti atzerak atzera, eta gero saiatu azta pixkot makurtzea. Zaude oso tente, eta ordu dizik indarrikan. Venga, flexionatu pixkotankak. Noi da, rapatzei dena... Dena altu. Venga, oain ikan badago denbora, Baina oain ja inbarutze, kale edo bale. Oain ez dago bertzerik. Venga, aztuken duzak... Lauter din, ez da indarik, markau. Hemen guna izena, txikitzea guna izatik, ja, hankadazkak. Ikoi, ikututa bagarrik, Josotxo zazpitarin atzeaka joik. Bipa eta ikutze guan, eta harrapatzi. Lasai. Konfianza, aldo? Arranza hartu, venga trago bat. Beru hau etxarratu, trago bat. Lasa. Zaki dakak, da hostia, bizaketik, venga. Isabi pelote hona gizu hain, de puta madre. Hain goiko postura nahi ikusi aldek, erki kristaudek, zazpira erki joizte nahi aiz, oso ondo. Hola, hostia. Gaurik azti importanti, venga. Venga, baina. Hueta bat amogosten horretu izan dit, fotruak, porque ikusten ninja, mekauta, hankak ez dazkak. Ba, fotruak gari, hostia. Vamos, Venga. Lehen Koteto Ezkurraren hitzak entzun ditugu, orain Etxabe bigarrena gerturatu da Elena Azpeitiaren gana. Bai, eta Kotetori garbi entzun diogu, kale edo bale besterik ez dago, zirt edo zart gauzak diren bezala, eta ia, urdinen botilero zer esan dien eusteko partiduari, baina bereziki beste zerbait ere bai. Joseba. Amagost arte ondo ikusi dut, jokuan nagusi ginala bezala ikusten itzan parejak, oain amagostetik bueltan, pixkat hor tanto batzuk hasieran gogora jokau, gure aldea erori dira,
baina bete egin diala usteet. Eta bainat ikusi eta mostetik aurre hankak, behar oain esan dira mesela nigi jarri diot, bete eta hankak ez ditu ondo jarri eta horrek, Amos garangotik aurre pipa eta gutxi bota ditu, hori da indarra falta hankak, indarrekin jartzez pai jozu ez dizu ondo kolokatzen da, zan diot, venga, baliente joko behar dula bain da, bentaga eutzi merde jaula. Ia ba, ze gertatzen den, Joseba, eskerrik asko. Zuri, agur. Sakea Azpirozek izango du. Eta epailaren gana jo dute. Zein aukeratuko ote. Bigarren pilota aukeratu dute. Pilota berria aidanean. Bigarrena, Bigarren pelota motela ere bai. Atento hasieran, venga. Hortxe biliko dira, ez da izango bietan motelena. Apa, Pelota motelare, ea, zein bikotek ateratzen dionetekina. Horren esperantzat atera izango zuten Urdinek, badoa Xabi Azpiroz sakatzera. Ez egin pilotari eta aukera utzi. Ezkurrari bukadezan, 16 eta 24. Seigarrena. Jokaldekin baina askoz tanto gehiago egiten da paletan sartuta. Kosetxo gaur behintzat. O botea itea, o zazpin gurutzatzea, o dauken golpe bizi horrekin. Da, konfiantzaik gabe daukunen nik uste gehiago aprobetxatu behar lukela. Aizken du azken momentu arte. Hamazazpigarren tanto egin nahian Ibon Zaldua. Ondo. Tento! Buska! Azpiroz, Osetxoren bipareta atzetik aurrera, pelota eskatu eta eman, ondo gainera berriz. Beharko egin du ezkurra Azpirozek. Tento hain! Azpiroz. Asko! Asko aterako da. Zazpian erreboteatzen Azpiroz. Zaldua. Aire, ai ez errez! Aukera Beñatentzat. Zuk! Zaldu! Beste bat, orain ere biparetaz bukatu nahi izan du, baina ez bernatu eta iritsi eginda ezkurra. Mucho! Solo! Atzea! Josetxo, honek bai. Hiruzpalo aldiz saiatu da, segurola. Erdibidean gelditu zaizkio bipareta guztiak eta 17garrena eginda, orain bai, orain... Venga, heldu hain! 24 begiratu behar dute eta handik aurrera beste zerbait egiteko esperantzan. Gaztelu, bi bikote gelditu dira, 17 tanto eginda orain arte. Beste bat 18an, eta hau ere, momentu batean Larri Xamarri bili da, inor ez da minusean gelditu, baina Larri bai bikote batzuk, Bai, Larri, eta oain partidu honetan esan duzun bezala, oain tanto batzuk inditu eta ikusten da, oain ez to ematen geldituko dienik oso tanto bajudan, ze azkeneko tanto gorroitan, haidie gorrik tanto gitxio egiten, baina egia da. Bestela. Bai. Eraman errebotea Zaldua, baztertu gainera, eta tanto. 18garrena. Eta lehengo segurularen bipareta horiek ikusita zei irakurketa, Gaztelu entzun duguna eta ikusi duguna. Nik uste Josebak arrazoia handi eta dula. Ikusi dula, konfiantza pixkoat galduta, bere hankak ez ditule hartzen, saketan kendu iten dela, Azpirozek berak esan dio, saketan ez kentzeko, eta pixkoat konfiantza galdu dula. Aurren atea den bezala partidue jan beharren eta berat dominatu beharren, oain pixkoat eskutatu bezala inda. Eta baditeke partidu honetan berdintzea, o tanto batzuk gorrikitea asmatzen baldin badue oain. Zaldua, erantzun dio. Libre! Segurolak. Donostiarraren sakeari, errebotera. Aizarna Zabaldarrak. Josetxok, eramango du rebotea, saiatu bai, baina ez da ondo jarri. Eta tantoa Urdinentzat. Eta gero segurolak ona daukena arma hori da. Gauzek atzaizkionen ateatzen, rebotea oso errex ateatzen dula azpitik, kasu hontan bezala. Eta Zalduak konfiantza handia zeukitzekin, oin dezakela ere bai. Espera. Ibili gabe doa indik, venga. Kaskarra ziok, Venga. Bigarren pelota hartu dugu, ze iruditzen zait, mugitzeko erresa dela eta biloi aproposa iruditzen zaigu. Atera du, pelota Ariño horrekin. Ezkurrak. Bote handia egingo dio. Jokaldia? Ez.
Txaparen gainean moztu nahi izan du, baina trakets ordea. Bai, utsa handi hoi. Ez da sartu, Kotetok esan dion bezala leno, ez da sartu pilotan azpin, da hankak ez ditu flexionatu pixko bat, pilotei emateko, eta tente eman dio, eta bera joan zaio. Hor guztiko da garbiari, oso tente. Pilotaka da jotzekoan. 8 pilota galdu ditu, Donezte beharrak, beste baino askoz gehiago. Asko gainera, asoko pelotok izan dira. Azpirotzen sakea. Ezkurrak aztertu. Ondo pasatu gainetik. Azpirozek errebotari eman egin dio eta begira non jarri duen. Lagunari pilota egokia utzi. Segurolak errebotean. Ezin salduak eta bigarren puntua lortu dute Petritegikoek. Oso ongi segurola, sanduna leno. Oain konfiantzaik ez daukenen, azpitiken hartu eta pasatzen do errex gainetik eta mina hundi egiten do. 10 tanto. Bilatu ditu orain arte. Beñat Segurolak. 2 puntu badituzte. Eta 4 lortzeko bidean dira. Aurkariak oso urruti baitituzte. Xavier Azpirotz. Luze egia. Zazpiterdian egin du potea. Zazpi tanto egin ditu Xavierrek, saketz 3, bestela 4. Eman! Atzelari Nafarraren sakea, ez da haino nahi izan, eta burrengo pilotaka da. Okerragoa. Emeretzigarrena, Gurutzetako pilotarientzat. Hain garbi ikusi do, gainetik pasatuko zula eta nola soltatu dion. Aurren ikusia eta pastu inainia, la ospera. Jarna mutelena, da. Hau ingo jau. Bata, venga, bata. Zalantzak izan dituzte pilota hautatzerakoan, baina lehen da bizikoa. Entzun diegu, eta hortxe kenioa. Ander buruan ondiaz. Lehenengo pelota motel xamarra, nik uste dago, xestuan dago motelena, bigarrenarekin batera. Denetarik probatu dute, orain pilota motelekin ari dira gorriak. 20. tantoa helburu. Segurola, erandu xamar bitxira, Ezkurra, Segurola katzera. Zaldua, laburrantzean gelitu zaio, baina eraman. Eta tokirik ez, sare ondoan erremontea sartzeko aizku. Beste, bete zakatzen egiten. Hau xe meio, Venga. Errebote zaie eta gero suertez tantoa. Zaldua. Zuzen ateratakoa. Azpiroz. Aurrea. Segurolaren azken jokaldiak. Pelota errebotean jartzea. Zuk! Solo! Atzelari lanetan Ezkurra erreboteatu egin beharko du ezin. Ez dauka ohiturarik eta hartu xamarra joan da atzeko horma alde horretara. Aurretik atzea etorri barre bai, eta Laister kaldi hortan. Gero leku ezin hartu. Bi tanto behar dituzte garaipena ziurtatzeko urdinek. Bia, Pelota motelarekin segiko dute urdinek, sakea Ezpirozek. Asko zabaldu da ezker horma ikutu eta gero. Luze egia. Apa gizona. Beldurri gabe, Tira, bea. Bigarren sakea Azpirozentzat.
Aire, ba! Ezkurra. Stoi! Heldu da Azpirotz, ondo Ezkurra. Venga, mucho, Josecho, venga. Akortu da, baina ezin, pilotaka da. Ona izan baita oso. Oso ongi sartu dor, eta poteitea. Hainbestetan aipatu duen bezala, hor minen non iken duen, berozia esartzen duelako, eta lekuz kanpo zeuzkelako pilotarik, eta oso ongi. Puntu bat eskuratzeko, beste 3 tanto egin behar dituzte gorriek. Ezkurra bigarrenak eta Zaldua lehenak. Ez du azkeneko sakeetan ondo gurutzatu, baina orain oparia egin dio Beñat Segurolak. Ezker hormatik gora bideratu baitu pilota. 22 eta 28. Bai, Beñatek guain den atzea emango dio. Garbi, lehen deskantsotik honea, bere burukin konfiantza galdu du aurren jokatzeko, eta dena pasatzea joango da. Urdinek 2 tanto partida irabazteko, gorriek 2 puntu bat eskuratzeko. Horrengoan gurutzatu du, baina gehiegi. Atera da pilota frontisetik eta beste aukera bat izango du Donostiarrak. Venga, Oain ez aizkentzen. Da pasa balin moda. Sí, venga. Erra sake hau, bikain gurutza dutakoa, tokia aurkitu du, Azpirozek pilota eramateko. Ezkurrak errebotera. Xabi Zain, eskudiz erreboteatu, Ezkurra, bizi. Zaldua. Beti jotakoa. Azpiroz, Ezkurra sartuko da berriro, indar gutxirekin baina ederki jarritakoa. Eutsi Azpirozek. Kontu bita. Segurola. Saskia jarri, baina gora alde egin dio. Gertuago daude, lehen da biziko puntutik Ezkurra eta Zaldua. Bai, eta tanto ona gaidia jokatzen oain. Zea peloteo geixio, eta gorrik oain atakatzen nahi die, eta urdine defentsan, eta bueno, partidu iskoat berdintzen nahi die ere bai, eta berriz bostanto etorri die. Lehen uste dut, 21 eta 16 ondiela bosteare bai. Puntun bat oparen bat oite malimatxue, betire, beraientzako txapelketako aurrea behiratzeko aukera gehiago. Zin bukatuz partioa inoize. Eta bizi, baten bila jo behar dute. Zake ona, oso ona. Eraman Ezkurra. Segurola. Aukera bat izango du. Horrengoan berari gaiztotu zaio. Azpiroz. Ez da iritsiko, 24 egin dute gorriek eta puntu bat gutxienez badute. Uneren batean, sinatuko zuketen agian gaurko partidan zehar 22 listea. Orain helburua 27 eta lortuzkero jakina irabaztea. Bai, eta gero urdineko hain, beldur pixko batekin. Azpirozek haitu zaio garbi, partidu ezin bukatu. Behin horrean aiatu eta olako abantailakin aiatu eta partidu ezin bukatuz. Beste joera bat hartu duela dirudi, markagailuaren goraberak ikusita. Sakea gurutzatua bai. Baina berriz atera beharko Ibonek. Larroita maika pilota kadajo dituzte Azpirozek eta Ezkurra bigarrenak. Gutxiago beste biek. Zalduaren bigarren sakea, ondo kendu dio. Segurolari. Libratu du ezker horma. Ezkurraren pilotakadak. Solo! Salud! Segurola. Voy! Ezkurra. Dinu! Aire! Va! Azpirotz. Josetxo sartu da. Segurola. Eskatu. Hortxe zen Zaldua, baina Josetxo berak fonda izan du eta ez du asmatu. Berotu inda hor pixko bat, Igual espero zunetzela aiatuko, nik uste Zalduak pilota hori aixa harrapatuko zuela. Ez baizen hain bizi heldu. Hostia, no sacauta,
Beraregira ja jokaldin sartu Bia. dela eta zaile dela ustea, baina. Zin, jau bate bukatu gara, ospera, inoize. Beti sufritzen nahi da. Ontzat emango dute sufrimentua, garaipen batekin baldin bada. Venga, la hostia. Oso ondo jarriko lirateke gaur 4 puntuak eskuratuta. 3-tik 2 irabazita. Horretarako 6 aukera izango dituzte. Atzera Ezkurrak. Ematera joan da, baina txapa jodu. Partido guztik igual. Zen erreboteak. Hogeita bost eta 29, hau ez da bukatu. Oen bitantoan bileio marko du, Nigo. Bi kolpetik ezin dira egin, lehen da bizi, 26garrena. Baina bai, helburu hori jarrita binipein. Venga. Atera du salduak. Segurolari ies egin dio, eta nik uste bi sake kaskarrenetan segurelak bota dituela errestoak. Bota ezker hormatikora eta orain zabalera. Bai. Pasatzea joan da bietan, soltatzea joan da. Hoi neken zea, o berak esan du bezala hankana, o... Venga, Animo, Bigarren puntua, eskura dute Ezkurrak eta Zalduak. Gaitzerdi. Hori lortzen baldin badute, partida nola izan duten ikusi ondoren. Beti igual. Hau ere oso luze ateratakoa. Venga, beldurri gabe bigarrena, Beldurri gabe. Vamos, hecho. Elkarri animoak eman nahian. Josetxo eta Ibon eta Josetxo. Bigarren sakeak nahiko ondo atera ditu, orain arte Zalduak. Horrea. Bestera. Hau ere gora, 3 errestotan utxegin du, eta 27garrena lortuta, 2 puntu lortu dituzte Ezkurrak eta Zalduak, eta animoz askoz hobeto daude, orain gorriak urdin. Bai, askoz, eta zuk esan bezala 3 pilota, 3 sakeik hobenak pasatzea joan da. Ze izaten den, nola bota, eta oain gorrik berriz, gora heldu die, eta dena eufori hortan. Zalduaren sakea. Ezkurrentzat. Pelota gozoa, bipareta ona. Tanto 28 eta 29. Orain bai, Zalduari berdin zaiola 27, 28 edo 29 galtzea. 30 egitea da helburua, eta horretan saiatuko dira azken txampa honetan. Baina hemen lortutako 2 puntuoik garrantzitsuk izan dira ezkela, kanpeonato guzti. Bai. Galduta ere. Ez utzi, 6 bile. 15 eta 7 aurretik izan dira. Segurola eta Azpiroz. Zalduaren sakea. Azpiroz. Ezkurra bigarrenak ederki gurutzatu du. Eutsi Azpirotzek. Errebotea Ezkurrak. Eskubia prest erreboteatzeko Uizikoak. Hortxe du Segurolak. Ezkurra, tanto izango da, 29. Irauldi handia eman diote markagailuari gurutzetako ordezkariek. 28 eta 20 galtzen ari ziren. 29 eta 24 ere bai, 5 tanto segidan egin. Eta azkenekoan Gaztelu zer pasatzen. Y ahora si le quita el saque te la juegas. Mira, ahora no vayas a asegurar. Kotetok non esaten dion, Sakeak kentzen badio, urrengoa kaleo bale eiteko, Venga, bai, saiatu kentzen, Irabazteko beldurra edo sartu zaie gorputzean Segurolari eta Azpirotzi. Bai, eta esan indue, Azpirotze berak esan du beti berdin, eta partidu zitan berdin gertatu beharra, eta hola bideratu partidu eta nola izaten den. Zer dekau? Epaila baimena eman arte. Venga,
Zain daude pilotariak. Pilota eskuen duela Zaldua lehena. Ez dugu ezarrin eta indik, venga! Bina puntu, eramango dituzte bi bikote hauek. Eta irabazten duenak 2-4. Prest, laukotea azkeneko tantoa jokatzeko. Ordu bete oraintxe neurketa hasi denetik. Zalduaren sakea, segurola. Ezkurra, ondo ikutu du horma, iritsi da. Azpirotz, beste aukera bat Ezkurrarentzat. Bote handia egin dio, jaitsi pilota, segurola. Sartu egin da, naiz eta atzelariak eskatu Ezkurra. Azpirotz, bote egin arazi pilotari, eraman. Ezkurrak, segurola. Iritsiko alda ez da iritsi eta garaipena azkenean aurretik joan direnentzat. Segurola eta Azpirotzentzat gorriak ikusi dituzte. Ia ies egingo ziola garaipenak ematen zuen, baina azkenean konpondu dute. Azkeneko tanto honetan naiz eta oso gustura agian ez zuten bukatuko. Ez, asko subrituta, urdinak asko subrituta, eta gorrik gelitu izan die, ez iraziko pena horrekin, horrean joaiatuta. Tanto ona jokatutu bukaeran, da Ezkurrak saiatu da. Hor pilotazo bat eukido, txapagaina botaduna, jokaldi egitea ez dakiz edoan, Zaldua atze xamarren gelitu, eta bueno, urdinekela saitu hartuko zuen, da besteke 2 puntu inditu, partidu ikusita, eta gustora bintzat. Saikapenean, Goikoetxea eta Barrenetxea 9 punturekin lehendabiziko postuan daude. 3 partida jokatuta. Urriza eta Zubiri, Segurola eta Azpirotz. 8 punturekin, baina hauek partida bat gehiago jokatuta. Ez inatea zuztetik, guk galdu arte, bai. Baina, 3 faltan, 7 tanto zaurretik irazantzarate, 31 ere, bai, zenba kostatu zaizuen partida istea, ez? Erdikalden usteet, azkarriga ezin lehizela jokatzen, eta bigarrengo parten batu inet. Hankak dardarkaz iskit, ezin pelota moitu. Eta, bueno, alare, Xabik partida zuen uste oso asko jokatu dula, toki danetan zeon, eta uste bukaeran bereagatik atea dula partidu. Bigarren zati horretan, behar bada nekatuta zinelako edo atzera joa duzu, pixka bat estrategia aldatu egin duzu, ez? Bai, hasieran konfiantza handiak egin naiz, fizikamente oso ondo, hankak oso ondo, baina bigarrengo parten ez dakit, lotu naiz, hankak ezin moitu, eta ni uste buru ematen hasi naizela, eta gero 29-24 guazela, ja, ezin nuen, fizikamente ja neon potin da, eta 29 garrigan esan dut kale obal, eta atea dut tantua eta guztua. Gogortu da partidua azkenerako ikaragarri, Xabi. Bai, nik uste dut ere hankaz ongi neon, baina bueno, ez duan asmatu izan da saketan, eta saketan minik egin gabe, egia esan restoan ere ez duen asmatzen, baina bueno, sake zuaitu gehiago asmatzen ikustu, jai daukeula hemendik aurrea. Baina, bueno, guk aurrekoan bezala erakutsi dugu pelotari nahiko borrokalari gala, eusten dula, seitze dula. Bueno, bukaeratan izan ezik. Bukaeratan hori dago gure handikapa. Bueno, baina, atortxe zaudete, 3-2 irabazita, 8 punturekin, ondo, sailkapenean. Aurreko partiduan urrizan da kontra uste partidu kaskarra jokatu genula, baina hastian da entrenauta oso ondo indeu. Azkeneko 2 partidok irabaziteu, eta guain beste 2 gatziskio, o beste 3 gatziskio eta topeategoen. Bueno, baina okerrezpanago 2 asteko atsedena izango duzu txapelketan. Bai, berriz ere 2 asteko atseden aldia, berriz ere entrenatzeko denboa, batea entrenatzeun, da nik uste dut ongi moldatzen gala esan kantxan, Piko batea, beak aurre egiteo, nik aurre egitet askotan behatzitik aurrea jokatzet, eta nik uste dut oso ongi entenditzen gala, eta, bueno, mendik aurrea beste gozatxo batzuko betzen ditugun. Zorionak bioi, eta gozatu, kostatu egin zaizu eta 30 iriste, eskerrik asko. Zuri. 8 punturekin sailkapenaren goi aldean geldituko dira, beste garaipenen bat edo beharko dute, agian aurrekoetara sailkapena ziurtatzeko, horretan ahal eginduko dira datozen partidetan. Ezkurra bigarrenak 15 tanto egin ditu, galdutakoak 8, Segurolak egin gutxiago, 12 baina galdu ere gutxiago, 5.
Zalduak 7 tanto egin ditu, sakez bat bera ere ez, Azpirozek 8tik 3 sakez, eta bina galdu dituzte. 363 pilotaka da, Ezkurrak 107, Azpirozek 100, Segurolak 82 eta Zaldua lehenak 74. Iraupena, ordu bete, minutu bat eta 25 segundokoa. Gaztelu, Elena, eskerrik asko, datorren astelenean itzuliko da erremontari, Hansa bigarrena eta Joanenea Aldabe eta Larrañagaren aurka, eta Goikoetxea eta Barrenetxea laugarrena Urriza eta Zubiriren kontra bigarrenean. Nahi bali maduzue, datorren astelenean gaur 8 eta 4 hementxe izango dituzue Euskal Telebistaren lehendabiziko katean. Gabon pasa, agur! Gabon pasa! Ondo izan, agur!